Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zein izango da gaurko albistea? Unibertsitatera sartzeko proba hasi dutela 17.000-tik gora euskal ikaslek, edo trampeta iran, edo... Agian izan liteke notizia Valentziako antidisturbios batek irakasle bat jo, eta gainera sindikatuek ari aurpegi atera diotela. Adibidez... Edo beti albiste dena, futbolak aso? Badirudi Bilbok eta Donostiak hautagaitza bateratu aurkeztuko dutela 2030ko munduko futbol kopako egoitza izateko. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria dalo. Bueno, Julenek egoitza aipatu du eta ari horretatik tiraka egoitzak eta eraikinak aipatuko ditugu. 1988ko ekainaren 2 7 emakumek haien espazioa bilatzeko eta nahiak garatzeko asmoz Errenteriako etxe zar bat okupatu zuten. Hala zioen banandu zuten afitxak. Non? N1, trenbide eta papeleraren artean dagoen paradisu txiki batean, oreretan, bai, zer emakumeentzako etxe bat okupatu dugu. Zertarako? Bizitzeko, garatzeko, ikasteko, barre egiteko, amesteko, erretzeko eta borrokatzeko, eta dena gure kabuz. Okupazioaren bidez, familia patriarkala eta etxe bizitzen salerosketa espekulatiboa kritikatu nahi dituzte. Boterea, sexualitatea, parte hartzea eta lan egiteko modua hankaz gora jarri eta bide berriak asmatzen hasi ziren. Emakume gehienak beste etxe okupatutatik eta giro asamblearioetatik zetozen, baina gune horietan ere botere patriarkala aldatzeko oztopoak topatzen omen zituzten. Beraz, bizitzeko eta erlazionatzeko modu berri baten bila hasi ziren, etxe bat okupatu zuten eta bertan bizitzea amestu zuten. Ser tu gran amiga, incluso tu compañera de vida. Yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña. Yo puedo ser cualquiera de todas, depende de cómo tú me apodas. Pero no voy a ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo, como quiero y donde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Matxarda izena jarri zioten eraikinari. Garaiko kideek diote emakume edo neskato gaizto bihurri eta abarri buruzko euskarazko izen baten bila hasi zirela, eta horrela topatu zuten Mari Matxarda. Euskaltzaindiaren hiztegian eta Elluiar hiztegian Matxardaren definizioa hau da. Neskati ez mintzatuz, bihurria eta nortasun handikoa dena. Etxeari soilik ez, emakume haiek osatzen zuten talde feminista eta anarkistari ere izen hori jarri zioten. Etxeak 3 solairu zituen, garai batean paper fabrika eraikina izan zen, baina oso kondizio txarretan zegoen. Hala ere, ederki moldatu ziren. Etxe barruan praktikara eraman zuten balioetako bat dendena partekatzea izan zen. Dirua, arropa, denbora, lagunak, etxeko lanak. Todo se inunda y piensas que nunca toca la bala en tu pecho y asusta y todo parece que en unos meses sigues pensando que igual es tu culpa y tú mirando a todos lados por si alguien ha llorado y tus ojitos tan mojados no han secado y tú que tanto te mereces, no todos permanecen.
Goazen gune autogestionatu batetik, bestera Oreretako Matxardatik Andoaingo gaztetxera gaurko egunez 80. urtean kakagaldia jaialdi antolatu zuten Andoainen. Herriaren 75. urteurrenaren arira udalak antolatutako ekitaldiaren kontraprogramazio gisa. Andoaingo udalak Gabinete Kaligari izeneko Espainiako talde bat kontratatu zuen kontzertu handi bat egiteko. Herritarren parte hartzea asalatzeko manifestazioa eta kazerola da egin zituzten herrian barrena eta arratsaldean hasita herriko taldeen kontzertuak antolatu zituzten gaztetxean. BAP, LDB, Karkaxa, Finisterrae, Txorromorro, kartelean ikus daiteke sarrera 200 pestatan saltzen zela. Inflazioa kontuan hartuta aldaketa egiten badugu, egungo 3 euro terdi, gutxi gora bera. Verdammt lang her, da hatte ich fast alles eins noch. Verdammt lang her, da hatte ich an Jetje Glöw. Und dann der Schock, wie dann das auf mich zukam. Merkwürdig wohl, so manche Hass lang Löw. Nicht resigniert, nur reichlich desillusioniert. Eta noski Andoaingo gaztetxean entzuntzena etzen nau izan, baina hau bai. Tira espazio autogestionatu ederretatik beldurra ematen duten eraikinetara egingo dugu salto kartzeletara. 1978ko ekainaren 2 gaurko egunez 45 presok ihes egin zuten Bartzelonako La Modelo espetxetik. Borrokan ari diren presoen koordinadorako, gaztelaniaz Kopel kideek antolatu zuten ihesa eta hasieran 600 presorentzat prestatu bazuten ere, Guardia Zibilak zapuztu zuen plana. Azkenean 2 astez eskuraz zituzten tresnekin estolderiara tunel bate zulatu eta ihes egin zuten. 8 urte behar izan zituen poliziak iheslari guztiak atxilotu eta kartzelara itzularazteko. Gertaera hartatik abiatuta, Alberto Rodríguezek preso horien beren eskubiden alde egindako borroka erretratatu zuen, Modelo 77 pelikulan. Itxaso horren marruna barra, pantera batenan dirudi. Espetxeko ate zain zarra, itxinagik goxeko bidari. Zinema aipatu duzuenez, hortik joko dut. Nik gaurko egunez duela 7 urte zendu zen Biarritzen Maria Nik Bellon. Ezagunagoa Janik Bellon izenarekin, euskal zinema zuzendari eta gidoigile izan zen, talentu handiko 7 hamarkada osatu zituen zinemagintzan. Zinema feminista egin zuen eta gai ugari jorratu zituen bere lanetan. Denbora eta oroimena Jama Plutu Jurzen, Bortxak eta Lamur Biolen, Bularreko minbizia Lamur Nu filmean, artea bazterkeria gainditzeko baliabide gisa Les Enfants du Desordre filmean, bisexualitatea La Trixen eta ekologia La Foot filmean. 1974an Donostiako zinemaldiaren zilarrezko maskorra jaso zuen La Femme de Jean lanarengatik. Jean elkarrekin 10 urte eman ondoren Nadine utzitu Janek. Nadine hasieran minduta dago, baina gero egoera berriari aurre egingo dio. Lan bat bilatu, unibertsitatera itzuli eta sekula gehiago Janen emakumea ez izateko asmota. Moi, si j'étais un homme, je serais capitaine d'un bateau vert et blanc, d'une élégance rare et plus fort que l'ébène, pour l'être mort. Eizue horrela bai, besti ederonekin gaurko gaiak aurkeztuko dizkigu gure entzulei. Julen Unanue eduki sortzaia dator, baina ez dakigu zaren inguruan hitz egingo digun. Badakizu piraguaren inguruan aritu zela aurrekoan, baina gaurkoan ez dakigu. Tira, guk ere akaso xaxatu beharko dugu ez, ikusi dugu azken egunetan bere lehen polemika izan duela. Baita bere lagun batek esan dit, ez duela gehiago parrandan berarekin atera nahi. Ui, Esango dizut gero.
Adimen artifizialak musikan duen eraginaz ere arituko zaigu, Eneko Iturbe gure lankide gaztea. Eta jokoak sortzen duen adikzioa zarituko gara ekintza bibe bizi berria elkarteko anarretegirekin. Ba, entzuleok, ekainak bigarrena du gaur eta asteartea da. Ongietorri guztioi eta bereziki ekainaren 2 eta asteartea hola zenbaki eta egun alineatuta pozik bizizareten jende kartesier horiei. Esandakoa, bigarren kafea mentxe zuekin, ongietorri guztioi. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbego egunon. Aita zuei ere. Eta zuekin Xabi Arrieta González egunon. Egunon. Noa Gaztañaga Oiarbide egunon. Egunon. Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon. Goiuri Ezeizarandi egunon. Egunon. Honek ematen du zera partida baten aurreko alineazioa kontatzen ari naizela. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1186 garrena du. Zoritxarrez hemen dagoen inoretzen orduan jaio. Urte batzuk beranduago, desente urte beranduago jaiotakoak dira. Baina bizitza horrelakoa da, Julen, izketan ari zaizuena esan da. Iñigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1986 garrena du. Ekainak 2 goizak 10 eta 18 minutu. 1986 esan duzu? Bai. Atlantako Joko Olimpikoak Iñigo. Hori da, ondo ari zara. Eta Miguel Indurainek irabazi ez zuen lehenengo turra. Hori da. Baina, 1900 ala 1100 izan beharko luke. Ez. Minua 1100. Ezagit, 1986 ja saio. Egia da. 2000tik egin gertu gaude, eta ez dugu Egia da, gaizki. Egia da, Egia Eneko. da. Ba, ni urte batekin ari nint. Ja, erabat urtean kokatutan nengoen, baina esango nuke atzun 1985 esan zuela. Eta eren egun 1984 nire jaiot urtea. Ostras! Ba, Goiuri, hasi prestatzen, 4 egun barru, 2000 garren ospatu behar dugu da. Ez. Hau dau, 1186 da gaurko, eskerrak eneko ben dauen. 1986 nire akaso egin ziren olimpiadak, ez? Edo jakintzazu. Atlantan ez, baina akaso egin duzu. Euskalo, nola daki. Entzuleok horrela gaude. Ekainen sartuta. Gu irakasleak bezala, kurtso bukaeran ja maldan behera, justu xamar, nekatuta, ulertzen dugu, baina gu ere antzeko gabiltza, ez pentsa asko zobeto gabiltzanik. Maestro Espada, talde puxka, nahi Murtziarren proiektu honetatik La Despedia, oso kantu ederrak gaurko saioa abiatzeko, giroa ere pixkatula goibilxago dagoelako, eskertzen dugu, batzuk batez ere gogoz ikusiko dugu euria. Bai, sentitzen dut, baina ni desiratzen ari naiz. Julen Goikoetxea Orbego zein da zure maite duta? Ba, begira, nire maite duta da, eta saio honetako kide batekin ere badu zeharkako edo, erlazio zuzena, iragan ostiralean, gure herrian alegian, orain egun hauetan ari dira, Intxurre antzerki taldeak antolatuta, Oinarri antzerki topaketaren 2. ekitaldia egiten, eta iragan astean ez dakiz ziur egunetan, herriko antzerki talde gazteak, gaztetxoe daukaten taldeak egin zuen, taularatu zuen bere antzeslan bat, eta ostiral arratsaldean, ostiral iluntze parte horretan, gertuko magia izeneko ekitaldia edo egintzen alegian. Eta 5 mago etorri ziren, Eneko Gutierrez, Maria Arandia, Oier Jurado, Asier Saizar, eta Beñat Zubizarreta, eta ibili ziren kalean,
tabernaz taberna, plazaz plaza, terrazaz terraza, magia trukoak egiten, kuadrillatxo batena edo jende talde baten gana hurbiltzen ziren, eta magia truko bat egiten zuten. Eta egia da, ni ostiralean iritsi nintzen alegira, 9:00 alde horretan, eta orduntxe amaitu berritan ziren, eta jendea oso gustora zegoen, asko gustatu zitzaion jendeari, ez dakit, zu magia ikustera joan beharra, magia zuregana etortzearen kontzeptu hori ez, jende asko bildu omen zen, magia truko bat egiten hasten ziren inguna, jende asko biltzen omen zen, eta oso giro polita sortu omen zen, eta maite ditut horrelako gauzak ez, kalean egiten diren horrelako ekintza, udaberri garai hau gainera, eguraldi onarekin eta egun luzeak dauden honetan, garai aproposa izan daiteke horrelakoak egiteko, beraz, hemendik zorion du, ekimen hau egiteko ideia eta gauzatzeko ardura izan dutenei, eta noski nola ez, zorion Amai Gorostiaga Pozo eta gora magia! Hemen gure txatean hainbat mezu baditu egun, nire maite duta da aurrekon lanen ikastolako mek etorri zirela tailerra ikustea eta hain ongi idari eta galdetu ziguten zer gustatzen zaizun, bertsoa, ume bat, 8 txiki kantatzen, 8 ondin denetarik eta oso gustora. Posten gara, ze ona Julen, ze liatu douna nuek, ai, dantza, 77, ondo gabiltza, baina mezu ontara iritsi nahi nuen. Xabiren kamiseta, ze ederra. Xabi Arreta, gaur goizean zesan dizut. Bai, urregon ez dakit, dena beltzak harriko dut. Hor ere zerbait esango du, gorkak zure kamisetari buruz. Beltzak harri zunt esan dute. Agian kamiseta gabe etorrita. Hor ere esango du zerbait. Sentitzen naiz, goiurik hemen egiten duen analisia, Sarraskia. Ez dakit nora izan hau, moda pasaela horrek. Met Gala, ipatu nahi dut. Met Gala. Ez da saltzea zer den Met Gala. Ez. Zondo ikasi dudan, goiuri. Zemat ikasi dudan zurekin, Pila bat. Bolaxe. Hor, ongo banitza sentitzen naiz zegoen. Aztertuta, epaitua. Bueno, Xabi, epaiketatik aratago, zein da zure maite duta? Nere maite duta da, ze ondo sartzen da bizikletan ibilita gero pintxoa dela jatea. Hasia nere txirrindularitza denboraldia, eguzkia ateratzen denean, hasten da beti, giroa bukatu ondoren. Eta aurreko larun batean bakarrik atera nintzen, ez nuen asmorik pintxo jateko, baina larrait zera bidean joala lagun batekin aurkitu nintzen, biak Tolosan ginen, ez genuen nintzen bizikletan ateratzeko eta amtxe bukatu gen, tortilla pintxo jaten, eta gero etxera. Pixka kostatutzen, etxera iristea, behin pintxo hartu eta gero tripa bete eta bizikleta hartzea kosta egiten da. Eta atzo ere, atera ginen 5 lagun, 5 kuadriako bizikletan ibiltzera, batek belaunea mina duela, planteatu zuen goizean ea norbait animatzen zen, hor joan ginen 5, eta legezko gure legea da, bizikletan atera eta gero beti zerra jamar dela. Aldeen guztietan, atzo, 10 palmera jaten amaitu genuen. Zegoixoak palmera horiek, bai. Baina, geroz eta ospe handiagoa dute, eta nahi beldurra ematen dit, atzo kontatzen zigutena, ez? Kontatzen zigun martxan Donostian, ikusten dituela martxatik Nestorreko hilera luzeak, eta nahi beldurra ematen dit, 10 hori gertatzen hasiko den, baina, palmera horiek dira ederrak. Bai, antxe jangen dituen, Zenbat? 25? Ez. Bakoitzak batzuk kroasen hartu genuen. Gaiztua. Beste batzuk bat terdi jantzuten. Kilometro gutxi egin, asko joan, eta ondo pasa. Ala behar du. Neurri handikoa dia palmera? Bai, ondi xamarrak. Kareko ditugu egun batean eneko. Bale, ados. Bai. Zuk praktikak bukatu zenituen egunean, ekarri ez zenituen bezala. Bueno, Pam! Nik noiz baita gonbidatu zituzte kroketata eta hemen dauden 2 praktikari hauek, agian ez, da gaur Xabirito gatzen zaio. Ni pastak ekarri dintun. Zuk ez? Bueno, nik hemen kroketata gonbidatu ez jendea. Bueno, ni pastak, garestia joak dira, Amabiak jarraitu dezakezu eta nengo gara, gozatzera joango gara eta... Hori zen nire maitut. Venga, la velada, hementxe. Bai, nahiko velada izan du nanuek eta horren inguruan ere itziengo dugu, baina... Noa, zein da zure maite duta? Ni maite dut atzo pentsatu nun, baina atzo arte ezan maite dut eza.
aldatu inda guain ja. Bueno, bakizuen ni honea bizikletan etortzen naizela, beti. Eta bizitza jokatzen duzula, bidaia bakoitzean. Bai, naiz behinka erori naiz, baina bueno. Eta bizikletan, nire familiko generalen asko ibiltzea da, asko geistegea kalea bizikletan. Da haukau bizikleta bat urdinean eramana, superkarakteristikoa, nire mai askotan galetu jaber nungoa da, netzakize. Eta erabiltzeu asko, bai nire gurasoak eta bai nik. Eta noiz behinka ni geiste naiz horrekin, egia emateula desmontatu ingo ala, ja igual 30 urte dauzka bizikleta horrek. Txun. 30 urtekin desmont... Ez, baina bizikleta. Bizikleta. Ez da, atzo jetxin nintzen ni, eta nera makidatzi ziten naiz. Unoa, bizikleta urdina hartu zu? Eta ni, ez. Eta esateit, hemen ez dago. Eta zerretatzea, bizikleta urdina, atzo. Laportu intzizuen? Nere aitak, utzi, Tolosako etzaten antzat hemen gertu dago zezen plaza bat, eta dauka ondon bizikletak kandatzeko. Zezen plaza bat, non zorionez, aspaldi ezten zezen igil. Baina, hor dago ere ikilea, bizikletak kandatzeko toki bat daola. Eta nereitak horretzizun, nereitak askotan borronka gotatzei zenik ugan noiz benka utziet bizikletak gauez kalen. Egoan, oinez bueltatu nahizelako, etxea eta nereita beti esateit hori zindalain, bizikletak laportzeko joera asko lako. Eta nereitak zeintzun, asteburua horrotzi du bizikleta. Todo esto, bizikleta hau... All the weekend. Bizikleta hau nere aitak nera maio proiektu zion, bikotezia, hau da, bandikan ezkonta ez zaudenen, superpolita, oparia, hau. Eta, bueno, nereita galduzun. Eta ni nereita, etxiritxin zat, elego gauza bronko gota nion, esan nion, niko egite, eta hilitea zu, hori ez zindain. Eta ardun, lo hartu nun, zirestan, denak triste gauden, Bazkarin, nik atera un temate esan jo, ama, zenbat urte zuzkan bizikleta horrek, bizikleta hoi. Nera mai askotan kaletik angadetzen, oizu, bizikleta hoi nuketa, ez dago. Bueno, ardun, nik lo hartu nun, zirestan, eta derrepente iznatu nintzen, nera man ahots batzuk entzazan nugi. Eta nera mak esatzen, bai, nira ez, bai, nire zen arra ezakize, eta derrepente entzuten unsatezula, bai, urdina, bai, ezakize, bizikleta aurkitu genuen. Eta bakizuen nola ustezue. Baten ikusiko zita, hortikan. Ez dakit. Bueno, nire amai lehenengo gauza detu nion, nun dago bizikleta, nun zeon, eta derrepente esan zuten, ez dakit, poliziak ezin ziola esan, nun zeon, seguritate kontun gotean, jo. Nereita juntzan bizikleta biak, nereita todo esto, etorri zan etxea super triste, jo, bizikleta galdu, no arrazioa ukazu goi zanin behar, nahi horrek postu intziten eguna, arrazioa maten. Bakit. Ta, resulta, bizikleta lapurtuzun pertsona, aizala juten, hemen dago, Tolosatik anoeta juteko bidegorri bat dago. Pues pertsona batek ikusizun, beste pertsona... Ez dagutuzun zure amaren azela. Bizikleta hoi, ez da berea, eta deitu intzun esaten, aizu, bizikleta bat dago, nahi jabeak ez dizonatzen. Eta ertzainak zantzun, lapurtu intzun bertan, eta bizikleta hori eskuratu. Salaketa jarrita zuen amak? Nereitak. Aita jarri zu salaketa. Bai. Askotan jarri behar da, beti ez du funtzionatzen, baina batzuetan, niri dura gutxi lapurtu zidaten kotxe barrutik, kotxe irikita edo piraguako arropa pilo bat. Eta udaltzaini segituan deitu nien, eta konturatu ziren, ikusi dugu, Tolosan gaizkile giroan dabilen pertsona bat, uretako arropa bat jantzita, abisua pasazuten, salaketa jarri nun, eta igual iruzpalau arropa edo tresna garestienak berreskuratu nituen. Horri esker beraz, jarri egin behar da, ze? Jarri behar da, ziru. Gaina ez da lehenengo aldia bizikleta hau lapartzei gutela, azkeneko aldin ni jo nintzen lapurran atzirik horrekan. Ni jo nintzen, eta lapurra bizikletan jo nintzen azkar, ikusi nun bizikleta ematen aiziala eta esan nun, oin erea da. Eta lapurran atzitik jo nintzen azkar eta utzintzun. Ze polita berreskuratu dezuela. Da, berriz daukau bizikleta. Cute. Nire lagun... Ez da azkeneko aldia lapurtzen saiatzeiala. Orduan... Ja. Nire lagun Maurori lapurtu zioten lehenguan, egun argiz bizikleta ere. Asko lapurtu dituzte. Zer egite dituzte, kandaba moztu, edo horlago zerbait? Bai. Gaina, gau ez uste baztu. Berdin dio zer. Hau da, niretak gau ez utzizun, orduan, ja, baztu. Gai, tresna hundixago bat eraman eta edozin kandadu mozteko gaitasuna dago, beraz. Entzuleok, Julen Ono esartu da irratian eta baiestatu dezakegu euria ari duela. Bere sorbaldetan urretantak gogor kolpatu dutela. Bizitzaren pixua eta euriaren zama. Unanue, animo. Esperantzara kondenatuta gaude. Galtzekorik jabe Esperantzara Kondena
gertatua garaipenik eta Eneko Iturbe, zure maite duta zein da? Ba, bira, nire maite duta da, orain kuadriakok, deskurritu deu aplikazio bat edo joku bat, eta, hor, aplikazio horren muina da, talde bat sortu behar dela, eta talde hortan egunero joku bat proposatuko dute. Eta joku hortan, ez dakit, demagun pelota batekin, ibilbide jakin batekin behar dela, eta, horrelako, joku estiloak, mugikorrarekin jolastekoak. Eta, egunoan bukaeran egiten da ranking moduko bat, talde hortako kide guztien artean, eta, agertzen da, hau izan da hobena, edo hau iritsi da urrutien, hau ez dakizer, eta, agertzen da horrelako ranking bat. Eta gure kuadrian oain gaude, jendea dago superpikatuta bata bestearekin, orain WhatsAppeko konversazio guztik oinarritzen dira joku horretan, larumatean afari bat egin behar genuen, baina oraindik esan dugu, hau alde bate utziko dugu afaria, ze badaude elkarrezketa serioagoak, ahi dira bata bestearekin diskusioak eta eztabaidak izaten WhatsApp atletik. Bada pixkat kaotikoa eta niri egia esan poza sortzen dit. Pix bat egunean behineko pike horiek ez da. Bai, da. Ze ona. Gauza katartiko hori, ze ona, gustatzen. Niri gustatzen zait. Galetu omen digute, ea sentitzen duguna egitazkoa den. Kimak taldearen arraroak hemen ari gara entzuten, hain zuzen ere, bihar gure elkarrizketa akustikoan izango dira Kimak taldeko kideak. Juri, zure maite duta horrendik entzun behar dugu. Nire maite duta da, Leioan, duela 25 urte, 2000 ikasleek taper batzuk lurperatu zituztela, ekintza bat egin zuten horrela denboraren kapsula izenekoa, eta 2000 taper inguru lurperatu zituzen, eta taperretan gutunak, jostaiuak, denetarik sartu zuten, ikasle bakoitzak nahi zuena sartzezaken, eta gero udalak egin zituen 5 kontainer handietan taper guzti horiek jaso, eta udaletxe ondoko lorategian lurperatu. Eta 25 urte pasa dira, eta lurretik atera dituzte altxorrak. Eta izan da ekintza oso politazuk pentsa, duela 25 urte umea zinenean eskolarekin lurperatu zenituen gauzatxoak, eta orain, urte pentsa zen bat aldatzen den bizitza, 25 urtetan, goantzara ja koxkortuta, zure taperraren bila, eta ziur naiz, gehienak ez zirela ez da oroitu ere egiten zer sartu zuten bakoitzak ez, bere taperrean, eta orduan, irudiak ikusi ditut, eta egia esan, unkitu egin naiz, oso ederra iruditu zaite ekimena, eta gainera esan dute, urrian, oraingo ikasleekin, ekintza errepikatuko dutela, eta 2051an irikiko dutela, berriro, denboraren kaptxula hau, eta orduan orain ari dira prestatzen eskoletan ikasleekin, eta ea zer sartu eta zer ez, eta horixe Leioan egin dute, eta iruditu zait oso ekimen ederra eta oso polita, eta horixe ere maite dute. 2051. Hori da egingo dutena. Uiztu Julen da bio jubilatzeko adina. Ez da beste geratzen orduan. Ja, zan bueltan zeok. Bai, eta beste are bueltan zeo, Julen. Bizitzan erdia, konsumitzen, juk. Sei, aurra, sei. Aizu baziona, eta gogoratzen ziren ze sartu zuen bakoitzak, eta zertzegoen taperretan? Zan dut hori baino. Marketu. Ez zirela gogoratzen. Ez ziren gogoratzen. Aipatu dut. Batzuk gogoratuko ziren, besatzuk ez. Bai, hori da, gutxi. Nik maite dut labur kontatze aldera. Duela hilabete pasatxo, Donostiako kontxan dartzan olatu batzuekin jolasan nebilen piraguarekin, udaletxe paretan kontra jotzen duten horretan, eta etorri zen mutil bat, galdezka, izu, barkatu, gaztelera zari zen, txiletarra da. Hemen piraguan dibiltzeko eta gordetzeko edo piraguista naiz da. Egan olatua bazetorra eta bestea, eta esan nion, izu telefona botako dizut, jugatuko dizut, da idatzi jazu, eta bale, eta bota nion telefonoa, eta idatzi zidan, kontua da, beren eska, antropologia master bat egiten ari zela hemen Donostian, eta berak bizitan etorri bartzuela berriro, baina ja bere piragua ekarrita. Tipoa, bizi da, bere lanbidea da,
piragua irakasle izatea batxillergoan. Badago alako proiektu bat, piraguistak gazteentzat eta non batxillergoa osatzen duten arratsaldetan piragua ikasketak egiten dituzten bitartean, baina goizetan, klase normalak dituzte. Torren mundutik leku ezberdinetara joaten dira, erreka ezberdinetara, irakasleak bidaiatzen dute eurekin, nahiko gauza guapo eta pijoa iruditzen zait, baina, badira hori egiten dutenak eta hortan bizi da. Donostiatik egun batzuk igaro eta bere piragua ekarriko zuela eta. Nik lortu nion, piragua non gorde, federazioarekin hitz egin, nauta beste, baina hilabete bat pasatu hemen eta gauzat eta beste ez dugu kointziditu. Lagun batzuk aurkeztu nizkion, ara ibaian karrera batean aritu zen, total, asteazkenean bazi joala eta atzo esan nuen, jongo naiz kontxara, zurekin paleatzera, da bintzat elkar ezagutzen dugu, ze hainbeste mezu eta hainbeste zera eta bantxe kontatu zidan zerta dedikatzen zen, eta badago teknika bat, eta Julen unanu hemen dagoela, eta piraguarekin hain fascinatuta dagoela azken aldian, ez da gizu nola dagoen piragua mundua zurekin unanu, zoratuta dago. Dala, bolkatu ezkero, buruz irauli ezkero, buelta emateko teknika, eskimo rol edo eskimo tajeado ditzen den hori. Da hori eskuekin palagabe, palagaldu ezkero ere egiteko teknika bat badago, niri ez zait inoiz atera. Eta atzo, olatu atartean, komentatu nion, honekin arazoa dauzkat, eta santzian, hortxe daukazue, baina besoak horrela gehiago zabaldu eta hemen atzean ez dakiz eta. Handiken 10 minututara nire lehenengo eskimo rola atera zitzaidan eskuekin. Zenen bida, karma izango da, nik tiponi favore majo batzuk egin dizkiot, eta azken egunean tita batean, bere gomendi batekin, taka, badaukagu zera. Orain dauzkat negozio gehiago berarekin. Bat piragua bat daukala hemen saldo egin nahi duena eta uste dut nik eratuko dudala. Eta bestea, gonbidapena daukala Txileko Pukone inguruan ibai zoragarri batzuetan piraguan berarekin ibiltzeko. Eta hori ere iritsiko da. Ni horra nintzen raftiniten. Pukonen? Oso gai. Igual kointzitu zen berarekin. Igual bai, Igual bai, oso gai. Gustatuko zaizu. Zeona. Hau nere maite dut entzuleok, txatean besterik ez palin badaukagu, ez daukagu besterik, aurrera egingo dugu, eneko, zugero etorriko zara, Xabi Tanoa, bihar arte. Entzuleok aurrera guaz, Julen Unanoren momentua, segituen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. De mayor seré concejal de Bildu en el Ayunta, que la música no da pa' pagar tanta multa. Se me ha quemado el café, se me ha caído la chusta. Soy más tonto que Abundio, no entienden mi swag. He perdido la tarjeta de la caja rural. Ya no estoy en Pichu, estoy en Caprizum. He sacado una cerveza y era todo espuma. Toda la pasta que tenía la he perdido al mus. Donde pongo el ojo voy y la cago. Me llaman el hombre clavo. Donde pongo el ojo voy y la cago. A ber, Unanu gazalpen badauka. Neri gaur esan didate, Unanu ez daki guztartaz hitz egitera etorri den, baina bere bifaren inguruan zerbait hitz egin beharko dugu. Eta nire buruak egin du bif, Chill Mafia Records. Eta Chill Mafia Recordsen lehenengo abestia agertu zaidana, izan da Hombre Clavo. Chill Mafia Records Nerve Agentekin batera egindako kolaboa. Nik abesti bestera esan zuen enseñame a bailar abestia, eta nik sekzioa nokan preparatuta, baina, zuek hemen ite dituzte zen movida, Chill Mafiakin a tope. Barkatu, nik sekzioa preparatuta nuen dio, baina nik ez dut gidoiri jaso. Es que brauka grazia, noiz jaso dituzu gidoiak nire. Noiz ditzen duzunekin profesionalki. Itzaita zurekin piraguari biltzeko. Beste gautatako. Ez dut egiten hauek. Ez entzuten. Eskerrik asko Unanue. Honea, jende etortzen da eta eskatzen dit volumena jeisteko etengabe. Gonbidatok, jetxi, baina entzuten alduzu zure burua. Maitia? Hor bai? De locos, vale. Guen jena hor irrati modun, irrati hau txakarrikot, eta irrati... Pixka gehiago, inkluso nahi bazu, Pixka gehiago? Mini goronde gustet. Horondo? Horobeto? Hor gehiagik? Igual pixatin pana hemen pixkate eskatzen. Vale, horondo. Bueno, somos a ver. Ondo, Unano, iritsi zait, txoritxo batek esan dit, zure kuadria doala horresanez, ez dela gehiago zurekin parrandan aterako tolosatik kanpo. Joan zaretela norabait parrandan, eta
argazki asko. Wow, de hecho, zugin zenet gai hontaz, zeba, sekzion hau esan barnun. Ez? Hau esan barnun, pasote. Egia esango dizut, pertsona batek esan dit, nere semea, Julen Unanoren laguna da. Eta joan ziren aurrekoan. Vale. Ez dakit Lazkaora? Ez. De hecho, bakitzen da jama, baina... Esango izena. Zure semea... Amparito! Besarka temendik, Amparori. Izena ez dugu esango, baina parrandan joan nahi ez duen seme horrek oraintxe bertan egin du dauka Gipuzkoako errekorra Pertigako saltoan. Zorionak bide batez, Bai, eskuminak behai eta bere familiai, eta zorionak irabazteagatik errekordoi. Eta nik uste beste bazala, baina guen esatia zula hoi, guen nika... Besarka dan mireni eta beste bat isaskoni. Eta arantxaile baita, Amparitori sin falta. Bai, ze esatu ez dutela nekin atera nahi? Harrituta, ze argazki kopuru eskatzen dizkizuten, eta gero horrek parranda oztopatu egiten duela. Bai, nahi askotan esatiate, faena badala, ez da, hainbeste argazki eta guztia, baina ni bete esatiate, bendito problema, ez da? Jende guztia etortzea eta bere maitasuna nahi ematea, ni oso eskertuta nago, eta, inungo arazoik argazki atatzeko, eta esateko, kaixo, hau pasemuz, eitziteko, orduan. Piskat gaia, hortik handi joa, lehenik eta behin ongi etorri, bigarren gafean zuten diren guztien guztiei, eta, second coffee, norbait Londonetik entzuten ari bazaigu, eta piskate baita, hori da piskat analizia egineko nuna, azken aldin, festa askotak naiz, herriko festa askota, Lazkaon egon naiz, Beasaien egon naiz, eta asteburu hontan egon naiz Bilbon ibilaldian. Eta ikusit maitasun asko dagoela eta jende askok, endiosatu iteitela. Bai, bizkat dala, como que, zango baintzan dios, jainko inguruko bat, idolatra diteate, eta niko bizkate baita nahi dut, ez moztu, baina, jendeai realitate bat eman. Zer gaizki dagoen jendea, ez? Zu idolatratzeko. Nik usteet que... Zu erreferente gisa. Nik usteet, nik baita nire gauza baitutela. Nik usteet baita jendeak entzute ditela gauza batengatik. Baina, nina ikurun hemen nire anegota batek jarri, jendeak konturatzeko nik baita, pintxatza baita zu, odola atatzetela, ezta? Eta ikusteko jendeak, bizkat nik baita gaizki, momentu keundiala nik ez igatu nahi zenak. Gauza da, ni Italia junbarrintzala, Erasmusea, duela 2 urte. Eta nahi esan zaten, gaztelera esan zaten, ni joala hilabetea zala septiembre, bale? Ordu nik ulertu nun, bale, atope, eta nik nire guraso izan nien, nire lagunei izan nien, eta nik lanean ebai esan inun. Bai. Bale? Banoa. Bai, bani joa, eta fetxa esan nun. Orduan, dena antolatu zan, alde hortatikan, lanen berez beste aste bat imar nun, eta esan zieten lanen ez. Ez dezu inbarrik, zeba joni mazu, no pasa nada. Gero lagunekin kuadria egunen ebaita, barkatu ez, despeideitako Erasmusekoa lehenago zuten ni jun barintzalako, urrengo azten, eta nire familiak ez ditun oporrak hartu, zeba, esan ondo kalkulatzen, eta bueno. Zure inguru guztia antolatu zen, zure septiembreko plan honetarako. Hoi da, guztiz. Eta ordun gauza izan zen, egun batzu pasaziala, ez egize, ja udara ja bazi joa martxan, eta, ja aste bat gatzezan nikuteko. Eta nire amagaitu zuten, eman baituzu maindirek? Ordun nik esan nio, ez dakit, galduko dut nire pixukideai, aber maindirek eman goitun behar. Eta ni nire... Zure pixukidea ezagutzen zenuen edo? Bai, ordizikoa, June, meno baita eskuminak zuri bai. Eta, maindirek galetu nizkoan eman bartzizun, eta behar nahi esan ziten, maindirek guen dikan, zakit, ez dut planteatu, zeba izan esaten hori, nian maleta nahi ziten, zeba ja junbardet, eta esatit, como que ja. Guen dikan, hilabeta gatza. Zer? Orduan, nola, barkatu? Eta esan ziten, iraien goaz. Vale, ez bau ulertu entzule batek... Bai, repaso, barkatu. Zu bazindoa zen... Bai, ni septiembre, tradukzio inun euskeraz, eta abuzua, tradukzio inun. Porque te cojan y yo que me cojo en serio. Y a Dios le voy a pedirte. Nola ez zaitugu maitatuko, tio. Ez que nola ez zaitugu maiteko hainbeste. Nik ez nahi zuitzen, nik uste dugu politxala bai. Ordiziko neska gaixoa, bapatean jasotzen du mezu bat, esan ez, baleta egiten ari naiz, eta neska hori ari zen pentsatzen, guaindik falta da, hilabete eta piko ni italera joateko, eta gizona maleta egiten ari da. Esango nizu gauza bat, unanue maite dugu, ez dio pegatzen ezer, 4 egun lehenagore maleta egiten aritzea.
Ez, nire amak galdetu zen maindirek ematen duen, eta orduan behar izan nio mama, eta iten, nire aman galdera batengatik zan. Orduan behar nire izan egiten, eta gatzeala, eta kao, ni txuria gatu nintzen, esan zuten guztia, despedida eta inin behar ziaten, nire lagun guztiri diagena programatuta, nire familia esan jun oporreta, lanen esan unazte bat ez zingo nula inzea Erasmusan joan, bukatu nun deia eta nire amazon itxoeten, eta nire amak zaiten, Julen, zer, maindirek eman baitu. Ez egit zuen noiz bai txurikatu zaten, gauzaten pixkat... Ni horrentxe bertan. Ni bider bost, ez egin nuaz zauden, ni bider bost, eta nire mai pesan nion, guendikan denbora daukau pentsatzeko maindiren asuntoa. Gero... Igual juten aizenerako, beharko ditut negukoak. Básicamente. Eta gero, nire lagunen izan nien, pixkat... poliki esan nien baita, zen lagunak bastante hatera dian ere, askotan esan dut, irratietan eta gai ezberdinetan, eta kainazo sartziate. Eta olako gai baten, poliki jun nintzen. Orduan, esan duten, eta gogokin, juteko, ja, gutxikatzat, bai, igual guendikan gehiago ikusiko jazue. Gehiago nola ikusiko, beste, aproximadamente beste hilabete bat, Edo, aste hau luzea ingo zeizue. Oso luzea ingo zeizue, eta bai, hilabete mango, bai. Ondo gotata, baina nire ustez, obena, izan zen lanea jo nintzanen. Lanea, nintzen, enun esan lanen hori gertatu zeitela, nahi arrazoik ez dezotea, edo, soldata ez irabaztea, edo, zekizte aldu izan, Ikuste dagoen nik igual, uindetela, esango nik pertsonanekin ez dela nahi. Horru nitsi nintzen lanea, justo nintzanen jun behar, eta esan ziten lankide bat zeizea hemen. Esan zegoen aste honetan ez zinela etorri bat, esan, azkenen, eta galdera batzuk inzizkiten, konturatu zen enun laitzien nahi gaiataz, eta ja horregatu zen, eta nik uste nire lanen, norbait entzuten nahi badau, uain konturatzen nahi dala. Ez zinela guztuan jun. Hori pasazala. Baina nik ezin lanen esan, ez que tontoa naiz. Tontoa naiz, hori da, igual arazo haukatz, orduan Guaze hona, mesedez. Hori gertatu zen, eta nire lagunak egia ja oso astuta daukatela, baitare nik beste tontakeri asko indutelako, eta orduan zulatzen digo azte eta berri batzuk etortzen nahi dira, baino... Sedimentuaren gainean, zea pixkat zumaieko flixa bezala. Geruzaz geruza, estaltzen doazela... Geruza, gero estatzu juna iziten, eta orduan hori pixkat... Hunda, geizten baino, nire lagunak egia guatzen gehan bakoitzera faritan daula. Izugarrea. Kaina pixka sartziate. Eta orduan, pixkate baita mezu hoi da, norbaitek ikuste bait festa baten, eta zatero, argazia banetatea haino pixka lotxa mateit, pertsona hau, eske tio, makina, da esateko, ni, enaizela beste mundu bateko, eta esante gizajoa naizela. Hoi, nahi, esan orduan, dortza ez torri lasai. Julen. Hoi da nire mezua. Galdera bat, indiezazuket. Bota jazu, fenomeno. Maindiren kontu atera espalitz, hilabete lehenago agertuko zinen italian. Ez, eski besta gauza... Oso grazioso. Oso grazioso, Ez nintzen pentsatzen, pixukidarekin konversazio hori izan espazio agertuko zinen italian eta... Ez, gauza da, azkina, zuk hartzezula denborarekin. Eta zorte auki genuen, nire pixukidak esan zula, nik hartzeitut egaldik. Bale. Nik hartuko banitu negaldik, orduan bai, maindire o ez maindire, hilabete bat. Lehenago junbarko nintzala Italia, eta kurtso hasi gabe, eta hor ez dakit, ingo nun mochilero jugo nintzen. Osa, nire guraso mintzat ziaten emango diru ez eta nire gaina hor tieso neon. Bai. Baina, bai, eskara nire pixukiak hartu zitula egaldik, ze bestela horrengo nintzen. Gaina ezan kapital bat, edo ezan toki bat, zan herri bat, txiki bat. Den esaten azita, alperrik etzinen galduko, hilabete Italian. Zerbait egingo zenuen? Udara zan, nire familia, nire laguna, nire barrin da. La Dolce Vita. Ez, ni benetan zetut eskertu nula. Eskertu nula galdi guendik ez zatea. Pero baina, familiakin oportako nintzen azkenen, gauzekin genitun, beste despedida baten nintzen, atoperekin. Guztia da, jendeak pentsatzeko, ez pentsatzeko hain guaia zarenik. Bai, nahi zera matau, nahitela, ninaet, beti zehatzea jendeak, irudi publikoak dianakola, ezakit nina izen, edo konsideratze jazuen, baina, bai, olako irudik zehatzea beraiei lore botatzen, eta, oendikan fama hobeokitzen, baina nina torronea, esatea, ez. Orduan, pixkate baita ikusteko egoera, ni pixkat ezberdina naizela bestengan. Eta neba zuen, nik ekartzitut astero, bi astero, nera neotak olako.
bastante potolo diala, eta, bueno, okerrago gatuko dintzala. Kontatuko izut batu nanue, ez da zure bezain luzerra edo potoloa, baina pixat igual hobeto sentituko zehalako. Gusta ez zaitu. Junintzan lanera Bratislavara. Piraguismo mundial batera gainera. Hain maite duzun piraguismo mundial batera. What sports? Bai, izan zen, Maialen Txorrauten lehenengo brontzezko domina munduko txapelketa batean, 2011. Eskuminak emango izio zure parte. Bueno, pentsatu nun, gero, ideia hori aprobetxatuta, egun batzuk oporretan geratzea, banuen lagun bat Budapesten Erasmus egiten, banuen beste, lehenago ezagutunen beste pertsona bat Ljubljanan, eta zen, rutatxo bat, Zagreb, nahiko gertu geratzen da dena. Kotxe bat alokatu nun, eta antxe, egaldia atzeratuta nuen, lan egaldi hura atzeratu nuen, bospasei egun handik ibiltzeko. Bueno, jo nintzen Budapestera, lagun autopatu, antxe, lide, oso ondo, aspaldiko, jo, eze ondo, tal, gero handik Zagrefeti pasan nintzen, Ljubljana iritsi, eta Ljubljanan geratzen ari nintzen, ez dakit, hosteloitako batean, literadun hostelorietako batean. Puff crawl kontzeptua ezagutzen duzu, oraindik egiten da. Ez. Hori Budapesten egiten da, ez horrela, ez? Izena nola zehazki? Puff crawl. Bai, da hosteleko arduradunen batek ateratzen ditu hostel horretan, lotan dagoen jende guzti hori parrandara. Taberna, dauzke ja prezio batzuk itxita, txupito, ez da gize, eta olako gauzak. Eta nire logelan zuden, bineska galestar, onartu barra daukan, nire inglesa orduan eta orain antzeko izango zela. Bueno, moldatzeko modukoa, baina entzumena, galestar neska batzun izkera ulertzeko, ostras, komerik. Gau hartan listening zan gehienako ez daitena. Gau hartan bastante anormal sentitu nintzen esaten, excuse me, sorry, can you repeat it? Demora guztia hola, ez? Eta pentsatuko zen, tipau mongoloa da, osea, zemat alizarriatu behar diot, baina nien ulertzen osondo. Bueno, kontua da, moskortu ginela pixka bat, antxe parranda, ez da gizuen, horrengo goizean, aje pixkatekin, joan nintzen gozaltzera. Naranjazuku bat, pixka gaizki sartu zana, ze naranjazuko batzutan ajearekin ez da oso ondo sartzen. Da pixka dola. Eta hortzak garbitzitu zuen ja. Increíble. Eta, plana zan pixka rekuperatzea, zekidatu behar nahitun 4-5 ordu Bienako aeroporturaino, handik egaldia Bilbora nuelako. Talako batean, telefono bat, 944. Ez demaki guztian, egazu, Eke jo, ez dakit, 944, eta hartu nuen telefona, eta zan, Bilboko bidaia agentzia bat. Espainolez ari zen, eta Bilboko gaztelera hitz egiteko kantakera hori bazuen. Inigo, soy Maite, de viajes eroski. Hola pixkat intziten danik. Ui, Maite, eta bai da. Eta, aizu, agertzen zaidala hemen, que no has cogido el vuelo. Danik, no, a la tarde tengo. De gainera, ni oso mimetikoa naiz. Segituan izkera kopiatu egiten zaizkit. Eta, no, ayer tenías. Zantzidan. Cojon, ayer. Nik Jesucristo resakakin. Nain zin berdet. Diruz ere oso sobran, ez? Eta, zantzen, nik ezin dizut hemen aldatu, osea, que jun lehen bailen aeroportura, ni bailen bailen, erresa balitzezela. Osea, cuerpos komura baltxak, otxe hartu. Eta, joan nintzen aeroportura, 3-4 parada geldialdi tekniko egin bari izan dituen autopistan. Eta zorteok izan nuen? Ez. Egazkin aurrengo... Ez, 2 ordu beranduagoko egaldi bat, osea, egun hartako egaldi eman zidaten, ordaindu bari izan dunun, etzan astakeri bat izan den esaten hasita. Esatea dago? Igual, 80 pavo. Vale. Bueno, ordu ni beste okatu garago gatu nintzala. Zu zer? Ni beste atolako kinun eta okerrago gatu nintzala. Okerrago gatu zinean? Ekonomikokin. Nola izan zan? Ez, antzeko iguala, baina neska gales, nola esatea? Galestar? Neska galestar batzu beharren, zerdeinako neska eta mutil batzukin. Eta, ni fetxa baita gezkartu nun. Baina, loro gaita €5 izango bazan, asko eskartuko nun, baina ez izan, para nada. Giza, joda. Pixkat la ruina, ez? Bai, pixkat la ruina bihurtu dugu. Bueno, baino, inigotan izan geha bakarrak, pixkate baita saldu duguna gure... Juleni etzaio pasako bizitzan egaldi bat ezartzea data gaizki daukalako. Zergatik, ikikolako konfirmatuta 7 aldiz, mobilan 7 alarma, telefonoa, itzaltzen balin bada ere, hemen eskuan tatuatuta, buruz jakingo du, bai. Etziago la behiratu, olako, ahi. Julen, ez baita bota goza, deno gaizki gatu behar du hemen. Utsi nago ezki ja, honek. Ez, kasu gauza hoetan hori horla da. Una nue, lehengon joan ginean jotzera, postal kolekzionistak, Ribas de Bacia Madrid izeneko Madrid inguruko herri batera. Bai. Han, pabelloi bat dago, eta, kontzertak egiten dira, eta esan nion, Julen, hotela jomar genuen da,
igual mapsa jarriko momentu baten da. Ez lasai, bazekit. A ber, nola dakizu iristen puto Ribaseko hotel kutre batera. Ba, zergatik, aste guztian egontzelako mapa hori barneratzen, bada espada? Bada espada? Txegin dezaket? Bai, noski. Ribas Bazia Madrideko terroletara iristea da munduko bigarren gauzarik errazena. Jakiteaz un mapa guztia buruz, Ez, Monopolin ezatatzen. Monopolin ezatatzen. Ez dago nola. Plazara papi ezatatzea, baina oiez. Autobideko irteeraren albo-alboan dago. Ikusi egiten da. Beraz, autobideko irteeraren zemakia baldin badagizu. Una nue, Madria iristen egia esan zidan inigo hemen M30 dirección Valencia hartu berdek. Vale. Osea, hoi da puntua. M30 dirección Valencia, esan jogo Yuri. Balin bada, munduko bigarren gauza errexena, Ribas Bazia Madrideko hotel horretara iristea, zein da lehenengo gauza errexena? Hori horrela esan behar da, superlatiboki ez da esan behar, errexena da. Kalea falta zaizu, Yuri, tiki ulertu etoio bai. Kalea falta zaizu, Yuri. Kalea falta zaizu, beti utzi behar da hortzek. Esaera bat da. Zaindu esaten duzuna, gero polemiketan sartzen zarela. Niko, ez. Zingira. Zingira. Ni batzutan, Gipuzkoako herri batzutan joan baretenen, Google Maps jartzet bazpare. Orduan, esatean egutezale Madridea ez ezula behar, arraro ditu zain. Bueno, dena esaten hasita lehengo igandean Aleigatik Iruñeko pelotako finalera abiatu zen autobus bat, Aleigatik Iruñera abiatu zen, eta Altzora abiatu zen, Altzotik barrena joan nahi zuen autobusarekin. Ara? Eta bidaiarik esan zioten egin noa txikito. Hasta buelta eta segitzak autobista. Eskuminak gidariari entzuten egin bezala baita. Niri pasaden astean gertatu zitzaidan horrelako zerbait. Kontua da, badakizue, badela garaia orain, hilabete hauetan, errenta aitorpena egiteko. Bai. Eta nik hitzordua eskatu nuen, ze gainera aurten, ez didate bidali, batzutan bidaltzen dizute horrela proposamena, eta zuk onartu egin behar duzu, edo aldaketa txikiren bat egin, eta listo. Aurten ez zait iritsi proposamena, eta orduan zerotik egin behar dut. Eta orduan, hitzordua eskatuta neukan, konturatu nintzen hitzordurako paper batzuk behar nituela, ez nituenak, korrika antolatu eguna Donostiara juteko paper horien bila, han nituelako bueltatu dena iritsi dena prestatzeko, datorre urrengo egunean, astazkenean joateko ogasunera, eta han non, sartzen nahi zen, mezuan begiratzeko, bihar zortutan joan behar dut, ezpada ondo begiratuko dut, eta iriki nuen mezua eta jartzen zuen hitzordua pasata zegoela. Ez zela aste azkenean 12 erdietan, aste artean 12 erdietan zela, eta hitzordua galdu nuen, eta horrekin, estresa eta gauza guzti horiek. Kasualidadea bigarren kafeako, esateagatik, bi kapok justo, olako arazuko kitzitu zera fundamentuana. Eta zuen nahi kontra dago zeniatela, eta nik huendikan arrazoi ditutela gai horrekin. Eta Julen dala pertsona bakarra, que se libra. Ni barkatu zesango izut. Zu izan zinen fitxatua goizeko 3etan, soziedade baten, oiar borroka bat egiten, ronku baten arte. Ze espero zenun. Orduan, hemendik aurrera, jendeak argazkiak Juleni eskatzeko, ez? Hoi nahi du munduak. Argaztik eskatzea nahi, eta zuri eskatu beharko. Nire gana argazki esketortzea, alperrik etortzea da. Ez ezko bat emango zulako? Munduan. Ez eskatu argazki izan. Gehien gorotatzen dudan, bigarren gauza, argazkietan ateratzea da. Lehenengoa, nora doan errepidearen xeetasun guztiak jakin gabe gidatzea. Bai, dena bigarrengoa, Bale, bigarren kafea. Besta guzat, alordotik, nahi ez ezki gustatzen argazki gatatzea, nik gutain zain oporta argazki gatatzea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hombre, noski. Ni mosketa badidez. Ez, bat zaizu gustatu. Ni nizu. Igual piraguismoa, bigarrengo... Una nuevida, eta honek. Bueno, nahikoa da, utziozu gizajoa izketan. Ni ez eki gustatzen argazki gatatzea dezta, juten zen familiakin, edo porta juten zen jendeakin, baino, bezaguza da, zuri argazki bat eskatzea, eta zuri tortzea zaizu pertsona anteseta dezu Julen, bidasko gustatzen zait, zuk irratin dezun lana, eta Google Mapsen ze ondo molatzean, pertsonalki zure garunen, argazki bat zeba ez. Edukazio honez eskatzen dizkizute, una noe? Bai, bueno, festan zailagoa, festan, denak arrute joazte, eta bere pentsatzen nire laguno bena diala, eta nio aita muden jartzen ez, eta bere gaita nire laguno bena dia, orduan, alortetik arrazik ez. Ez baiate plakatzen nolako zeu zeite, arrazik ez, bai. Zuri niego, arrazi asko eskatu izkizu zure bizitzan zehar? Asko enuke esango. Baten bat...
baten bat bai, baina asko nuke esango. Xeetasun gehiago nahi dituzu, ez dakit. Goi hori zuri? Niri argazkia zein eskatuko dit niri argazki bat. Arritzen hau zuei jendeak eskatzea argazkiak? Niri ez, Bueno, Niri inoiz. Argazkia talde batean motoren, tuelen nengo argazkia. Igo ingot batxera eta publiko izan. Publiko izan batxera. Gaiztoa. Una nue. Eske oso interesgarri iruditzen zait gai hau, ze gero entzuten ditut famatu batzuk, kexatzen direla, argazkiak eskatzen dizkidate, eta nazkatuta nago, eta iruditzen zait oso marra oso lausoa dela, zuk zor diozu zure ikuslei argazkiak ateratzea, bai ez, egun batean ez esaten baduzu... Ezin du izan. Bira, hau asko guztu zaiten duela gutxi ikusi nula El Hormiguero. Ya está. Osea, El Hormiguero ikusi zenuen, hor da arazoa. Klip bat ikusi nuen. Klip bat ikusi nuen, Clara Lago. Bai, aktoreak, eta kexa inzula, esaten argazki gehiagik eskatzen dizkiela, egoerak baita argazki eskatzeko, nire baita ez daitu onduritzen, nire ote banaiz, bazkaltzen igual toki baten, eta Bueno, ez dakit gaizki ondo, baina moduek badaude. Eta beak, salatitezune egoera horiek. Orduan alde hortatikan, piloa jeit izan zuen. Eta ikusezue baita, ulertzetela batzutan, zuketezu nahi argazki bat atea, dependentze kasutan, baina baloratu behar dugu bere gabez gala ezer. Ni entzuteaten ikustiaten guzti gabe, baina nintzen hemenengo. Urrengo negozio baterako, izan liteke, dekalogo modura, ze egoeratan dago ondo argazkiak eskatzea. Famatu bati argazkiak eskatzea eta ze egoeratan sentitu arrazi dezakezu, deseroso. Ni eskatu jatena, izan dena pixkatola rarete, izan zen ni taberna baten neskakin dantzatzen, iskimaten, eta etorri izan batzuk eta barkatu, sepatu zekuzte, eta aldo bat argazki bat. Hoi izan zen pixkat, izan zen rarete. Zure neska oso jatorra da, eta ez du merezi horrelako traturik, Ez guztiz, eta ni baiet esan nuen, bai guztiz, baina, justo izan zen pixkat, Komunean pixa egiten ari zarela, gerturatu zaizun horbait? Ez dut importa, tortzeko. Oie, zit importa. Eta, nola, leman norvegiarra izena du Goibri. Ez da zer dan leman norvegiarra. Timon noruego, ez, timon islandez, nola da? Timon ipumba. Zer da timon islandez? A ber, barkatu, zuk gora ipatu duzun telesail batean hori azaldu eta zehatu dute. Ez da zer dan timon islandez. Ez que gaizki esaten ari naiz, zerri aldeko izan. Bilatu irteera, egoera honi. Bueno, entzulak gaidea esate kontxinio. Londoneko gaidea esate kontxinio. Galdera bat, una nue, galdera bat. Zen bajarraitza dauzkazu, une honetan TikToken? Erantzun hau beti saiatzen naiz ekiritzen, ze esatetena gaizki gatuko naiz. Hori da hartzain bat izan bat ardi dituen galdetze bezala. Sekula ez dizu egia esango. Julen, nik esango banun, ez dakit esango, ke flipau, fijo bakitzula. Ez, baina, igotzen ari zara, ondo doa, ez? Bai, momentuz ondo goaz, eta, esango nuke, ustete TikToken azkeneko ikusi nula, 18.000 inguru diala, eta Instagramen 5.000, por ahí, portikan, bai. 18.000, 35.000 inguru dezkazu, Ni matematika gaizki, baina bai, 34, bai inguru. Alegi asko dira horiek. Eta, bigarren kafene baita on zaletuk, eta jarretze haiek, baita nik barne sartzitut. Ni baita jarritziaten, horre baita. Timon holandez. Lema herberearra. Zer da lema herberearra? Hau da, ez dakit, goizeko 11 eta 5 konta daiteken, baina... Osea, termino sexuala da. Zerbait sexuala da. Hau, Baudan ez kontatu. Nergati bai. Kafesnearen ordua da, ez dakit, a ber... Zure amantzuten nahi dau. Nire amantzuten nahi dau. Zure amantzuten nahi dau. Igual, baina, masturbazio teknika bada, hemen mundu guztia masturbatzen zarete, eta gure gurasoak ere, bai, zuzte, bizitzakin. Bada teknika bat, nun, elkar eusten den ondokoaren eskua. Ez genitalak, eskua. Eta eskua astintzen du, mugitzen du, ondokoaren eskuak. Eta zuk, zure parteak, zure... Gorputzaren zatia... Hombre, a ver, mesedez. Gainera, goiuri etorri izan honea, defendatzea, machos alfa telesaiak bazituela doai batzuk eta bazituela espazio interesgarri batzuk, eta machos alfako protagonizetako batek azaltzen du, hau, entrevista batean azaltzen du telebistan. Pertsona jartzen hemen, eta nik behi dio eta behar nahi teit. Ez, zuk bere eskua heltzen duzu. Berak bere
kaso honetan, esaten dute barkuetan egiten zela hau. Horregatik dator timon, lema, itxasoko kontzeptu hau. Eta, gaur egun, protagonistetako bat, aktoretako bat, homoseksuala bat azaltzen zuen entrevista batean, mundu homoseksualen hau egiten zela. Eta orduan, zuk zure zakia helduko zenuke, eta besteak zure eskua helduko luke, eta zure eskua mugituko luke ondokoak, eta horrela kate bat sortzen da. Beraz, norbera bere genitalak ikutzen ari da, bere zakia, bere gorputza, baina eskuaren mugimendu hori ez du norberak egiten, baizik eta ondokoak. Vale. 12,2, Gaitzei. Gehiago interesatzen zait hori. Bueno, baina kontua honan udara dator, eta udaran parranda orokorrean, parranda gehiago, jende gehiago kalean, eta beraz, argazkietarako aukera gehiago. Aurrera, Vitoria. Aurrera horrekin, eta placer bat. Eta festa, festak esan manun geroz gutxi gustatzen zezkitela, baina azken aldi gustatzen zezkit. Eta kontu nikukita, inigo bezalako pertsona bate baita ikusikotela hortikan, piraguan lagun omenakin gogea, igual inigo zutan ikin barko ditu fotosesions. Fotosesionak, nik ulertuko dut, norait urbiltzen bali mazaigu, eta esaten badu ez nik unanu erekin nahi dut, zuk jendu emendik. Ez du arraskatuko pixka... Egoa sendatuta daukagu aspaldi batzuk, ala beharrez gainera. Beste batzuk ez bezala. Zenik badakin mai hontan badagoela norbait aserre, azken aldian, gonbidapenen bat jaso duelako gure inguruko norbaitek, eta berak ez. Itxaran, Julen unano, ez zu gonbidatua izan zinen? Noski. Herri honetan egin zen fashion show batera? Ez zinen... Ez ninduten gonbidatu. Zingira... Baina zu bai ez da? Ni gonbidatu zeten, baina ni enintzan eseri zeba, enekin ere silla hortzeola, eta desfile oson, egon zan Julen unanoen silla, ikita, eta dena ikusten, ni enintzan. Marketing teknika hona da, espetakular. Eta ez gonbidatzeko gehiago baita oso teknika hona. Zer da okerragoa, zure aurrekoak txapel batekin bisibilitatea kentzea, edo zure aurrean aulki bat utxik egotea, Julen unanu izena jartzen duena, eta zu pentsatuz tipo flipago ez dala etorri. Zein da zuen udarako abesti gustokoena? Beste gai bat da, Bifako! Ez, baina, polemikarena, Julen, aipatuko dizut gauzatxo bat bakarrik. Ez bromatik, iruditzen zait, humoretik asko zuela kontuak, baina serio ere... Aizu jartzeko modukoa da. Ni serio jarri dintza, Bai, baina, serio jarri zinen. Egin dezaket galdera, hitz egin dezu gehiago? Hortik aurrera, ez. Egia esan ez, eta ez. Bigarren kafeak bi protagonistak elkartzeko saiakera egin du. Baina ez saiakera. Eta esango du gauza bat, biek adostasuna erakutsi dute elkartzearekin. Orain agenda kuadratzea besterik ez dugu falta. Eta bigarren galdera. Bigarren galdera. Bigarren kafea. Polemikarekin nola sentitu zinen? Ez honekin zehazki, ze esan nahi dut, eduki sortzaile gisa, milaka jarraitzaile ditunak eta gehiago izateko aurreikuspena duenak, iritsiko dira polemika gehiago ziurrenik, ze eduki sortzaile guztiei. Agian ez horrelakoak, baina agian aipatu duzu bideo batean ez egitz, eta norbait deserregitu egin da hitz horren gatik. Asko afektatzen dizu, edo... Bia, ni polemika, ni bideo egin nun, ez bisitan gatik, ez beste zerren gatik, baizik eta, ikusi nun frame bat edo bializaten nun goza desa esan eta ezen egia. Eta orduan, nik bisualki bai frogak nitun, eta, erabakin unita bideoa, baina ez gero hitzeiteko gehiago gaiataz, edo juteko, nire gatikan gaia zanjauta, bideorekin magarik garen nuen esan, goza bat esan zela eta ez zela egia. Eta hori. Eta lehortetik hori bakarrik da, eta nik bakite netaz gezurrak edo esango iala, jena sokitzen gola netaz, eta nik ezingoet mundu guztiakin itzein, ezingoet gezurtu gauza guztiak nahi ezait importa. Gezurrak esatean etaz, bideok egotzen entutik lehenago datorre guztia, eta nire ezait importa, baina gusto, prueba audiovisuala ditut, eta bideo bat aldetin, eta edukazio eta respetuz bakarrik esan ez dara egia, horregatik agena bakin unitea, baina, orokorren galdetzen nuen, ez polemikon espezifiko honegatik. Ojalá, ez banu
bazen ningo bideoi. Ja. Ojalá ez bazen ningo bideoi, eta ojalá ez bazen gertatuko, baina, bueno, gertatzearen eta nik baita nahi baden ere burua bai defendatu, bai dut zeiten, bai de jonazala. Entzuleok, 11 minutu, ez ziren argiago adierazi Unanuek liskartxo honen inguruan, eman beharrako zehaztapenak, eta honekin uste dut agurtu jongo zaitugula, eta hurrengo hitzordua ez dakit izango den pirago baten gainean edo mikrofona aurrean. Iaia pare-parean tokatuko dira. Obiak. Ojo, jareko izugu mikrofono bat eta kamera bat pirago antzoa zela sekzioa egiteko. Nik uste piragoa munduak behar duela Unanuren bigarren atal bat. Hau zen hitz egiten nizuena. Hau da, oso guapa izango da. Txitxipo joneia, Julen Unanue, eskerrik asko. Plazer baden hoi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan bertin Ipar Euskal Herriaren egoera ezela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok eta aurrera egingo dugu hurrengo minutuetan, egia esan gertutik, ez dakit sentitzen dugun gai baten inguruan aritzeko, Eneko Iturbe Otamendiren laguntzaz. I don't think so, fellas. I made that record once. Yeah, but not with us. Come on. All right, let's try it. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He said that... Doctor, you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. He said that
Eneko Iturbe balen aipatu dugu, bueltan izango zinela, eta hemen zaude, egunon berriro. Egunon berriz ere. Bueno, gaia aurreratu dugu, musika virtuala, adimen artifiziala musikan... Bai, hori da. Giro hauetan aritu behar dugula. Bai, hori da, baina nik uste lehenik eta behin jakiteko zer dan musika virtuala, edo ondo daola jakitea zer dan, zehaztea. Zuek badakizute, susmatu dezakezute, zer den? Susmatu bai, baina zehazki, akaso musika virtualtzat jotzen dugun zerbait, ez da musika virtuala, eta ez dela uste dugun zerbait ere bada musika virtuala, beraz zehaztea komuniko da. Bai, nik esango nuke horre ez dakite grisen eskala bat ere badagoela, ze adimen artifiziala musikan hainbat esparrutan gero eta txertatuago dago erraminta modura, baina uste dute musika virtuala zari garenean, erabat goiti bera adimen artifizialak sortu duen abestietaz edo ari garelaneko. Bueno, ez da zehazki hori, baina itzengo dugu musika virtuala zerten. Musika virtuala da fikziozko musika talde bat edo musikari bat. Hau da, non berekideak ez dira gorputzez, esango dugu, gorputzez fisikoak, ez dira musikariak, baina pertsonaia animatu batzuk dira. Adibidez, marrazki bizidun batzuk izan daitezke. Pertsonaiak fikziozkoak diren arren, musikariak daude, pantalla horren atzean, eta, gizakiak grabatu, ekoitzi, eta abesten dituzte abestiak, eta kontzertuetan musikariak interpretatzen dute, beti ere, pantalla baten atzean, edo nolabite bigarren plano batean. Lehenengo planoan utziz, musikari, esango dugu, fikziozko musikari horiek, ez? Eta, horrela pixka bat, badakigula zer den musika virtuala, baita bere evoluzioa zitzegin nahi dut, musika virtualaren historia badator 1950tik, eta gaur egun, beste era batera jasotzen dugu musika virtuala, ez? Eta horregatik hitz egin nahi dut pixka bat hasierez, ez? Bira, justo historiako lehenengo taldea da, hasieran entzun dugun abestiko kideena. Eta hau bera, ere? Okay, fellas, get ready. That was very good, Simon. Eta talde hau da, Alvin and the Chipmunks, edo Alvin eta Katagorriak, euskeraz, itzulita. Eta, talde hau, 5 Grammy irabazi zituen, bere garaian, Witch Doctor abestiak 5 milioi kopia saldu zituen, 1959an, hori ere, bada azpimarratzekoa urtea. Eta, taldea nola sortzen da? Ross aterako zaite, Ross Bagdasarain, berriz ere errepikatu edo bazpare, 1958an konposatu zuen, Witch Doctor abestia, hasieran entzun dugun lehenengoa, eta bere ahotsak grabatu zuen, eta abiadura handitzen hasi zen, erreprodukzio horretan, eta berriz ere grabatzen hasi zen, gauza bera, baino abiadura handiagoan, eta konturatu zen, bere ahotsak Katagorri ahotsa ematen zuela, eta beraz, erabaki zuen, talde hori sortzea, ez? Nola baite, bera dago, bera da musikaria, baina, pantaiatan agertzen direnak, edo diskoen portadatan agertzen direnak, hiru Katagorri dira. Gero egin zen, 2007an alako bertsio berri bat, film batean, Alvin eta Katagorriak, Alvin y las ardillas, igual ezagutuko duzu, eta badira... Marrazki bizidun estandar bat, ez? Bai, marrazki bizidun estandar bat, 2007an egin zen film bat. Hori da, horrek bai sonatzen dira. Gehiengoak horregatik ezagutuko du, baina bere historia badator, nahiko atzetikan, eta baina hau ez da izan, historian zehar egon den musika edo musikari talde virtual bakarra. Ze egon dira gehiago, adibidez The Archies taldea, 1978an sortutakoa, eta kasu honetan, hiru pertsonaia nagusi daude, Dom Krisher, produktorea, Jeff Barry musikaria, eta John L. Goldwater marrazkilaria, eta hiruen artean begin zuten The Archies izeneko talde bat, eta kasu honetan 1951an egindako komiki batean oinarrituta dago, Archie izena duena, eta haien abestiak eta entzuten dira. Gero baita beste taldeetako bat, egia esan, zoritxarrez ez talde honen musika garaia horretako musika bilatu, Josie and the Pussycats taldearena, hau 1970koa da, baina ez
esan bezala talde honen musikarik bilatu dudan bakarra da, egon diren bertsio berriak eta horrelakoak. Eta hau kasu honetan, Dan de Carlo marrazkilariak sortutako talde bada, gero baita, egon dira gehiago, 1988an Prozak izeneko talde bat sortu zen, Jason J. Levine abeslariak eta James Brian McCullum gitarra joleak sortuta, eta gero agian ezagunenetako bat, 2000 hamarkadan Gorillaz taldea sortu zen, eta kasu honetan, Damon Albarn, Blur musika taldeko abeslaria eta musikaria denak, eta Jamie Hewlett komikilariak sortu zuten, talde virtual hau, kasu honetan, beste laukiderekin, nolabide, talde virtual hau, non, fikziozko pertsonaia horiek jartzen diren lehen planoan. Baina, esan bezala, nik historia bat kontatu nahi dut, eta nik honi lehenengo fasea ditzen diot, hau da, fikziozko, esango dugu, musika virtual klasikoa, esango dugu, non, pertsonaia bat dagoen eta atzean musikariak dauden, baina orain bigarren fase batera aiatu nahi dut. Eta hau 2007an kokatu behar dugu. Kasu honetan, Krypton Future Media izeneko japoniar konpainia batek Vocaloid ahots sintetikoaren software bat sortu zuen. Software honetan zer sustatzen zen, hemen fikziozko pertsonaia bat sortu zuten, eta pertsonaia hau da, agian ezagutuko du baten batek, izen ez entzunda izango du, da Hatsune Miku. Hatsune Miku? Hatsune Miku, hori da. Hau egia da, azken urtetan izan du horrelako, ezagutarazi da, geroz eta gehiago. Eta, Hatsune Miku da nolabite, programa batek sortutako pertsonaia bat, eta berak badu ahots sintetiko bat, Saki Fujita bikoizleak jarri diona ahotsa, eta nolabite da Vocaloid programa hau, ahots sintetikoaren programa hau sustatzeko sortu zen, musikari bat nolabite enpresak sortu zuena marketing modura. Eta hasieran hasierako publizitate asmo hori galdu zuen, ze mundu mailan lortu zuen nolabaiteko arrakasta bat, ez? Eta, kasu honetan, kontzertuak holografikoak dira. Ze, kontun izan da, ez dagoela pertsona... Baina egiten dituzte. Bai, hori da, kontzertuak kasu honetan, holografikoki egiten dituzte, eta ahotsa eta musika programatuta egoten da. Baina, hemen aipatzekoa da, musika ez da adimen artifizialak sortuteko. Hau da, pertsona bat behar da, nolabaite, esango du, pertsona bat behar da partitura bat erakusteko Vocaloid programa honi, eta gero honek interpretatu egiten du partitura hori edo musika hori. Hau da, gizaki batek jarri behar du bere jakituria edo bere sormena jarri behar du programa horretan, programa gero hori interpreta dezan. Eta kasu honetan, konturatze baldin bazarete, ikusiko dezute Hatsune Mikuren abesti guztiak kolaborazioak direla. Zergatikan, hain justu, honegatikan, pertsonak behar direlako nolabite berari partitura hori emateko. Eta, azkenik iritsi nahi dut 2021 bateko fase honetara, esango dugu gaur egungo fasera, eta hemen kasu honetan, adimen artifizialak hartu du indarra handiagoa, ze hainbat hamarkadatan virtuala maskara bat izan da, musikari askorentzat, eta giza talentu hori erakusteko aurpegi gisa erabili da, pertsonaia, esango dugu, animaziozko pertsonaia hauek, ez? Eta gure aroa definitzen duen galdera da, zer gertatzen da maskara horrek abestu ez ezik abestiak sortzen dituenean. Eta orain entzuten ari garena izan da lehen aipatu dugun Hatsune Miku hori. Baina autentik artistera egingo dugu salto nahi baduzu. Hori da. Kasu batzuk hartu ditut eta lehenengo kasu hartu nahi dut. Eta hau da autentik artist, inigo zuk esan bezala. Eta kasu honetan startup bada hau, gizakiaren esku hartzerik gabe musikari virtualak sortzen dituena. Hau da, ez ditu abestiak ezer ezetik sortzen, baina haien avatarrak, edo baditu avatar moduko batek, Twitcheko zuzeneko batean eragiten dute.
zuzeneko honetan ze gertatzen da, denbora errealean musika aldatzen dijoa, txatak egiten dituen komentarioen arabera. Bagian txatak idatzi dezake, ezakit. Egidazu country, jarri jozu country gitarra bat. Eta berak jarriko du country gitarra bat. Da nola baite, txataren araberako kontzertu bat. Bada nahiko bitxia egia zen. Eta artistak bere kabuz musika sortzeko gaitasuna hemen ez dago. Eta, honen muina bazen, autonomia izatea eta benetakoak izatea nahi zutela musikaria horiek eta horregatik nahi zuten txat bat egotea, nolabite haiei gauzak galdetzen, eskatzen, eta nolabiteko hartu harreman bat egotea nahi zuten, baina nik ez dakizen bateraino den hartu harremana. Azkenen jaten ematea bezala da, ez? Zuk esan egin behar diozu, sortzen jarraitu dezan, ez? Hori da, kasu honetan txata joan behar du, gauzak eskatzen, eta udoa, etengabean gauzak edo gehitzen, edo kentzen, edo dana alakoa. Eta hau da, nolabite giza artistekin kolaborazio eta NFT bezalako musika zatiak saltzen dira, honekin NFT bat, ez dakienaren bada aktibo digital enkriptatu bat. Behin saiatu behin azaltzen. Unai Elordi Hidalgorekin hau landu izan dugu. Egia da nahiko zaila dela. Bestela? Reportaje bat egin genuen. Baina berarekin ere ondaz hitz egin dugu. NFT-az ez sakonegi, esango nuke. Blockchain eta hitz egiterakoan eta ez? Bada nahiko ez dakit zaila den, baina azaltzeko kostatzen da, baina bada aktibo digital bat enkriptatua, eta bakarra da, eta nolabite da jabetza ziurtatzeko ziurtakiri bat. Eta hau blockchain sarean dago, eta ez da hau garrantzitsua da, ze askotan jendeak esaten du, bitcoin bat bezala, ez da bitcoin bat bezala. Kasu honetan, bitcoinak edo kriptotxamponak aldatu... Bitcoina bateketik trukagarria da, salgarria da, baina batez ere da kapital konkretu baten partziala den zerbait. Alegia, bitcoinak balio du ez dakizen bat, zuk badituzu ez dakizen bat bitcoin guztiak berdinak dira. NFT-a esklusiboa da. Hori da. Artearen giroan azaldu genuen hau, bestelako komponente batzuk ere baditu, artetik oso artistikoak ez direnak, baina bada zerbait esklusiboa eta jabetza bakarrekoa nola esateko, ez? Zuk hori daukazu eta hori beste inork ez du. Hori da, kasu honetan NFT-a da, zerbait esklusiboa, hau da, zuk bakarrik dezuna. Eta kasu honetan, autentik artista honekin, nahi dute NFT moduko musika zatiak egin. Adimen artifizialak, gainera ipatzen da, adimen artifizialak ez du ordezkatzen, baizik eta lagundu egin beharko luke, baina, jarduera eta sorrera kontzeptuak betiko aldatzen ditu horrelako kasuak. Beste datu interesgarri bat baita irakurri dut, niri behintzat. Ez dakit, harritu nauen zehazki zenbateraino, baina artisten 75% adimenen artifiziala erabiltzen du teknikarako edo gauza teknikoetarako. Adibidez, pistak bereizteko, audioa prozesatzeko, gauza batzuk agian garbitzeko. Hau horrela da, baina da pauso txiki hori adimen artifizialak eman duena, pixkat Unai Elordi Hidalgok adimen artifizialean doktore den gure koloratzaileak askotan azaltzen duen, pixkat gaitasun konputazional hori baliatzen duena, garai batean beste prozesu konplexuago eta hain irisgarri ez zirenak gaur egun egiteko, gure entzuleak ulertzeko, guk erreportaje bat egiten dugunean zuekin elkarbanatzeko entzuleok eta 10 pertsona ezberdinen WhatsApp audio edo testigantza telefoniko edo bestelakoak bildu baditugu erreportaje horretan, hau aplikazio konkretu batetik igarotzen ditugu, soinu hori garbitzeko, etxean sukaldean ari zarela audio bat bidali badigute, horla pikoa entzun ez dadin, norbain negarrezari badado, bestelakoa inguruan, errepideko zaratak eta bestelakoak hori dena garbitu egiten dugu adimen artifizialaren bidez, eta hotxa, hobetu egiten du adimen artifizialak, borobildu egiten du, lehen planora eramaten du, irratiguinetan zuentzat entzungarriagoa izan dadin. Horrelako gozak egiten dira, adimen artifizialari eska dakiokezu ez dakitzea bestitik banatzea pianoa eta hotxa piano zatitxo hori erabilien duzulako sampler modura, prozesu digitaletan gauzak egiten dizkizu, adimen artifizialak gaur egun masterinak egiten dizkizu.
masterina da, disko bat amaitu eta gero, nahasketa guzti egin eta gero, azken nolabaiteko barniz hori, azken ekualizazio moduko bat, nun abesti hori borobiltzen den leku guztitan ondo entzun dadin. Bai mugikorrean, bai goi mailako ekipo batean, irratian, hori gaur egun ere adimen artifizialak egin dezake. Hau ez da sorkuntza, da teknikaren erabilera. Eta hor, 175 erabiltzen dugu, nik neuk sortzaile bezala ere, kantuak egiterakoan ez, baina prozesu horietan aipatu dugun audio prozesu hauek eta erraminta hauek eta erabiltzen ditugu, baina bada beste datu bateneko eta da, abestia sortzeko adimen artifiziala erabiltzea eta beste kontua da. Bai, eta kasu honetan 103 da. Egia da, kontuan hartuta, bada nahiko zenbaki txikia, baino 103 batek egoteak dira. Hain gutxi ere ez da. Hori da, zerbait esan nahi du, ez? Eta, nik ekarriet kasu berezi bat, eta hau da lehenengo estanda egin zuen kasua eta alarmak piztu zituen kasuat, eta hau da Xania Monet. Entzungo dugu. I just wanted honesty and somehow I lost myself instead. They told us stop before it went bad. And now here we are. Gustatzen zaizue abesti hau? Bai, niri bai, nik entzun dugu. Bai. Hau adimen artifizialak sortutako abesti bada. Ara? Telisa Nicky Jones izeneko pertsona batek giza, hau da, esaten da, giza inputa. Interesgarri eruditu zait giza inputaren kontzeptu hau, ze beti dago gizaki bat atzean. Oraindik. Egongo da momentu bat, nun enpresa bat izan daiteken, ez dakite, enpresa bat adimen artifiziala batena. Bai, ez kasunetan. Bot baten enpresa, eta orduan norberak sortzen duia giza inputik gabe, baina momentuz giza inputa behar da. Bai, hori da, momentuz, Xania Monet, musikarego, entzuten ari garena, Telisa Nicky Jonesek esango dugu honen giza inputa, eskatu zion adimen artifizialari, Suno izeneko programa bati, letra, musika eta ahotsa sortzeko abesti batean. Berak aipatzen zion, agian letra nahu aipatzen kontzeptu hauek aipatzea, eta kitxo. Eta hortik aurrera, Suno izeneko programa batek sortu zuen musika, ahotsa, eta esango dugu gizakiak sortu lezaken, edo sortu dezaken, ezakit beharko lukeen, agian, esango dugu, Xania Monetek, dena adimen artifiziala dela, baina, gizakiak egin duena kasu honetan bakarrikan izan dela kontzeptu batzuk aizpatu, hitz batzuk aipatu, eta kitxo hortik aurrera dena artifiziala dela. Eta hemen mugak ere non dauden, zalantzagarria, Suno programa musikarien euneko handi batek erabiltzen du. Suno programak ematen ditu baliabide asko, eta nolabait merketzen ditu faktore batzuk. Zuk Suno hori esan dizaiokezu, aizu, abesti honen gainean, ona entzutari garen honen gainean, nahi nuke violin orkesta bat, edo soka orkesta bat entzun, eta egite hau. Eta Sunok ematen dizu orkesta bat, nik hauarekin egin dudan hori egiten. Bum! Eta sonatzen du benetazko orkesta bat bezala. Oso gertu, oso ondo. Gauz horiek asko erabiltzen ari dira gaur egun ja musikan. Eta askotan ere balio du produkzioan frogak egiteko. Zuk abestia probatu nahi duzu orkesta batekin, baina ez dagoazu baliabiderik orkesta bat grabatzeko eta froga egiteko eta gero hori kanpozteko, eta Sun hori eskatzen dio zaizu egiazu, orkesta sinfoniko modura. Gaina emaiazu kolore dramatikoago bat, eta horren biolinak hariko vibrato bat tekniko kionek nola izan duen biolinean. Baina vibrazio moduko hori ez, hori egiten ari direla, eta egiten dizut, hau behar dut. Erabilera on bat organiko bat izango zen ondoren, hori idatzi eta orkesta batekin grabatzea, baina batzuetan hori ez da posible, eta Sunok egiten du ez. Beraz, kasu honetan, Xania Moneten kasuan, Sunok egiten du dena, eta hor dago artista virtual bat erabat, giza input batekin, baina Suno eta antzeko programak lan horiek egiten dituztenak, horiek nik ez dut erabiltzen oraindik, baina bai ari gara asko erabiltzen musikariak eta sortzaileak konponketak egiteko. Ahoarekin kantatzen ditugu konponketa horiek, tromboi, saxo eta trompeta doinuan imaginatzeko adibidez. Kasu honetan, gehien harritu duena da zenbakiak. Hau da, ze hilean, Spotify bezalako plataforma batean, 500.000 entzuletik gora ditu Xania Monetek. Eta $3 milioi kontratu badaka
Halwood Mediarekin. Ez Xania Monetek kontratua Telisha Nicky Jonesek, ez? Giza inputak izango du? Bai, hori da, giza inputak dauka, baino musikari hori da. Xania Moneten izenean. Kontratu xelebra izango da, abokatuek burua utziko zuten, hori nola kontraktualizatzeko? Izena bera ere ondo aztertua izango da, izena jartzea. Nola esan ez izena jartzearekin? Ez da, Xania Monet izena asmatutako izen bada. Bai, hori da. Baina hori da, bai, Xania Monet ere, bera, adimen artifiziala da. Esango nuke... Aukeratzerakoan, ez diotela jarri Pili García. Zer, igual Pili García ez da erakargarria. Hau ere, pentsatuta egongo dela baita ere algoritmoaren partetik. Bueno, eta iruditeria bat dago, Emakume beltz R&B estetikako bat dago. Nik uste Xanaia Monet deitzen diotela, baina... Nago ziur. Xanaia Moneten atzean. Beraz, ezin duzu kontzertuetan ikusi, baina visualizatzen duzu estetika oso bat. Eta hor dago giza inputaren eragin hori, ez? Izena, bere estetika musikala den dena. Aizue, iruditzen bazaizue aurrera egingo dugu, eta neko ostegunean jarraituko dugu hitz egiten honen inguruan, honen alorre ekonomikoaz, eta pixkat eztabaidarako espazio bat ere sortuko duenez, eta erronka batzuk proposatzen dituenez industriaren arloan, entzuleak hausnartzen utziko ditugu, eta nahi baduzue honen inguruan dituzuen iritzi eta hausnarketak ere helarazi, eta ostegunean hartuko dugu berriro tartea honen inguruan aritzeko, ze luzerako ematen du, eta oraindik ere izango dugu zer aztertua. Eneko Iturbe, eskerrik asko eta bihar arte. Bihar arte, aio. Xanaia Monet, The Price of Peace, existitzen ez den artista bat, edo bai, hau ez da baidarako espazioa ostegunean hartuko duguna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Torri nirekin maitea zaitut oso, berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo, bidean biokalai. Urteak daramatza ekintza bibe bizi berria elkarteak jokoaren asmendua eta edo bestelako jokabide menpekotasunak dituzten pertsonei laguntzen. 2015etik ari dira langintza horretan eta aurrez beste hainbat urtez ekintza da salud elkarteak egindakoari jarraipena ematen ari direla esan daiteke. Bi elkarten jarduna batuzkero, 3 hamarkadatik gora daramatzatea aipatu menpekotasunak dituztenei laguntzen. Horretarako baliabide ezberdinak erabiltzen dituzte eta beraiek egiten duten lana hobeto ezagutzeko gonbidatu dugu ekintza bibe bizi berria elkarteko Ana Arretegi bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri Ana. Egunon. Zer moduz gara? Ondo. Urbildu lasai. Beruakin baino. Bai, ezta. Urbildu mikrofonara beldurri gara. Vale. Ana, laster hasiko gara zuek egiten duzuen lanaren inguruan hitz egiten, baina hemen gonbidatu guztiei hasieran pare bat galdera egiten dizkiegu eta Goiurik azalduko dizu nola den galdera hoien mekanismoa. Bueno, oso erresa da, bi galdera dauzkagu, beti gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak eta gonbidatuak aukeratu behar du bietako zein erantzun. Beraz, nik biak botako ditut eta zure esku. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezakela zure bizitzako etapa zehatz bat soilik. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, horrela gero pelikula batean islatuta ikusteko, hori da galderetako bat, eta bestea da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, nahiago duzuna, pelikularena edo hiletarena, zu gaugeratu? Bueno, agian pelikularena, ze esango da, ze nire bizitzako, ze datu o ze epoka izan ditziken. Bueno, ikasketak egin nitunean. Ni hasi nintzen psikologia ikasten ja edade batekin, eta egin ditut, 5 urtetan egin ditun ikasketak, eta gero masterra egin nuen. Eta ja edade batekin hasita garai hartan
presentziala egiten nun, egunero juten itzan unibertsitatea, eta oso jende gazteakin topatu nitzan. Orduan, hasieran bildur pixka da bazeon, baino geho, oso esperientzia aberasgarria izan zen. Zeporilla, nahizu? Soren entzun polita, txak beresien artean gordetzeko moduko ana. Bueno, esan dugu, egin dugu ala moduzko sarrera bazuek egiten duzuen lanaren inguruan aipatu dugu, jokoaren asmendua, menpekotasunak. Zuk zeuk, ana, elkarten egiten duzuen lana, modu orokorrean nola definituko zenuke? Zuen elkartean zer lan egiten duzuen nola definituko zenuke? Esperantza, laguntza, badez ere esperantza, ez? Esperantza matia horrea gure elkartera datorren jendeari, ez? Ze jende asko etortzen da oso etxipenakin, oso angustiatuta, bildurrakin, oso egora txarrian etortzen di asko, eta guk uste ematen diegula esperantza hori, ez? Irtetzeko aukera badagola. Aipatu dugu, menpekotasunak, nahasmenduak dituzten jendearekin aritzen zaretela lanean, urte asko, aipatu dugu, 2015-etik ari dela elkartea lanean, aurrez beste elkarte baten olabait ere jarraipenarekin, 30 urtetik gora ari gara hitz egiten, zure kasuan, zure esperientziatik, zuk elkartean zaudenetik, ze bilakaera ikusi duzu alor honen inguruan? Ze evoluzio, ze evoluzio izan duzu daramatzazun urteetan, nolako evoluzioa ikusi duzu? Elkartera etortzen den jendean ikusten duguna da geho eta jende gazteago etortzen dela. Eta, lehen ere jokuan oso gazte zan jendia, baina hain adin txikikoak azten dia jokatzen. Eta hori nik ikusi deguna dela, o ikusten deguna hori dela, geho eta jende gehiago etortzen dela, eta adikzioa denbora gutxiagoan jartzen dela edo izaten dutela. Pentsatzen dut, iristen zaizuen kasu bakoitzak bere lanketa propioa izango duela, baina izango duzue nolabait ere, norbait etortzen denan zuen gana, izango duzue hasierako funtzionamendu bat, bezakit pautatuta edo nola izaten da lehendabiziko fase hori edo lehendabiziko pausoiek? Normalian jendia gurekin kontaktuan jartzen denean, eta normalian telefonoz izaten da, edo email bitartez, egiten duguna da hitzordu bat eman lehenengo elkarrizketa bat egiteko. Orduan, etortzen dianean, batzuk bakarrik etortzen dira, beste batzuk laguntzakin, edo gaztia balimadia gurasoekin, edo bikoteakin, edo anai arreben batekin, bakoitza edo lagunakin baita ere. Eta hori egiten duguna, etortzen dianean, harrera eman. Harrera, eta beraiak etortzen dianean kontatzen digute ze bere kasua, nola dauden, ze egin duten, zenbateaino dauden inplikatua jokuan, eta guk orduan ematen dizkiegu, adierazten, esplikatzen dugu ze motoatako terapiak egiten ditugun, eta gero pauta batzuk ematen dizkiegu, hasierako pauta batzuk. Eta pauta horiek dira, batetik autoprohibizioa egitea, jokoakien etortzen balimadia, autoprohibizioa egitea, gero diruaren kontrola, eta pixka bat ohiturak aldatzea. Eta, egia da, ekintzan adikzio konportamentalak tratatzen ditugula, baina etortzen dian, nik esango nuke 95% jokoakin arazoak dituzten adiala. Lehendabiziko hartu eman hori, Ana, pentsatzen dut, zuek ere testu ingurua egokitu beharko duzuela, ez? Datorren pertsona hori, egoera zail batean, egoera deseroso batean, menpekotasuna izatea zaratago azkenean, ezagutzen ez duen pertsona bati bere adikzio hori kontatzera doa. Pentsatzen dut hor ere psikologia, tratu hori ere garrantzitsua izango dela konfiantzazko inguru bat sortzeko, ez? Claro. Nik uste daukaguna dela hurbiltasuna, hurbiltasuna eta ulertze hori. Eta hoi ikusten dute. Orduan, gaine askok etortzen dira ja hitzeiteko beharrakin. Hain apuratuak eta gaizki daude, eta bai, familiai kontatzen diatenean, ja asko askatzen dute, baino galduta etortzen dira. Orduan, hasierako edo norbaitek entzutea. Eta
Claro, etortzen dianean gainea ez dago denbora bat, osea, beraiek segun ze beharra daukaten, igual egon gaitezke orduete anitz egiten. Orduan lasaitu hartzen dute eta askoz hobeto juten dira ja handikatea. Eta ja jakinez ze gertatzen zaien eta ze pauso eman hasieran, ez? Eta akaso, ulertuak sentitu direla edo inork ez dituela epaitu ikusteak berak ere lagunduko dira. Horrela esaitzen du. Gaina guk badakigu, psikologak geanez, badakigu nola tratatu jendia, ez? Eta, klaro, hortik kanpoa, gure elkartetik kanpoa, edo olako elkarte batetik kanpoa, oso zaila da norbaitekin horretaz hitzeitea eta jendiak ulertzia segertatzen zaien. Orduan, hor leku bat daukate hitzeiteko eta horrek lasaitasun handia ematen du. Behin lehendabiziko hartu eman hori edo konfiantzako eremu hori sartuta pentsatzen dut gero zuek ere elkartean diharduzueno lanean ari zaretenok ere egingo duzuela, ez? Elkarrizketa horretan jaso duzuenaren inguruko diagnostiko bat eta hortik abiatzen da pertsona edo kasu horri nola erantzun behar zaionaren inguruko lanketa orduan hasten da. Claro, a ber, etortzen dianean guk terapia mota desberdina dauzkagu, daukagu talde terapia eta terapia individuala. Eta ja talde terapian hastia, osea, beak esaten dizkiguten sintomagatik eta gauzagatik badakigu arazo badaukala. Ez dakigu zenbat grabetasuna daukan, baina arazo badaukala badakigu. Orduan, ja talde terapietan hasteko aukera segituan dakate. Gero ja terapia individualan beranduxiago hasten dira, baina talde terapian segituan hasten dira. Talde terapia eta terapia individualaren arteko ezberdintasun horretan, nolabait ere, zer da talde terapia nolabait sarrera moduko bat eta gero ja gehiago sakondu behar denan da individuala edo zeintzu dira ezberdintasunak? A ber, adikziotan talde terapiak oso importantia dira. Asko laguntzen dute. Ze ikusten dute ez diala beraie bakarrik arazoa duakatenak eta besteekin konpartitzea oso importantia da. Orduan, gainea gu elkarte txiki bagea eta gure errekurtsoak eta oso mugatuak dira, ez? Orduan, talde terapian hastia horregatik zeituan da eta gainea iruditzen zaigu ja behin arazoa kanpoatea eta importantea dela zeitun hastia terapia batian. Pres balima daude behintzat, ze asko etortzen dira eta ez daude pres. Orduan, pres balima daude, importantea da zeitun hastia eta aukera hori badaukagu. Geo, terapia individuala, nola bi psikologa gean, jende asko daukagun, hor pixka mugatuago daukagu denbora. Horregatik izaten da, beranduxiago terapia individuala. Ana, sarreran aipatu duzu, orain esku hartzen dituzuen kasu edo etortzen zizkizuen gehientsuena jokoarekin dutela lotura, nolabait esateko, jokoaren kontu hori azken urteetan entzun dugu, ez? Honetan profesionalako ez garenok gizartean entzun izan duguna da, gailu mugikorrek, pandemian norbera bere etxean egonda mugikorretik jokorako adizio hori sortu eta askotan badela, ez, sensazio moduko hori hemen ari naiz eta ez du diruri galtzen, digitalki jokatzen duzun diru hori ez dela galtzen. Gaur egun ikusten duzunaren inguruan, jokoaren inguru horretan, ze radiografia egiten duzuz? Jende gaztea da, heldua da, nolako zegoera da? Gure elkartean dagoen jendia, gehiena, esango nuke erdila baino gixio, 35 urtetik berako jendia dela. Claro, mugikorrak errestu egiten du, ez? Online jokatziak adikzioa errestu egiten du eta gaina lehen esan duten bezala askoz denbora gutxiagoan sortzen da adikzioa. Lo que pasa que ez pentsa, ez dago hainbeste gure elkartean behintzat, gure elkartera etortzen den jendiakin, ez dago hainbeste diferentzia presentziala eta onlineakin. Presentziala, saloita jotia jokatzea, edo badago diferentzi bat, beti online pixkat geixio da, baina ez dago hainbesteko diferentzia. Hala, nik enuke espero, pentsatuko nuke. Guk dauzkagun datuakin, gaina, datu batzuk ekarri dut, eta ez dakit horriek hoi behintzat ez dituzte jarri detenik, baina, hoi ikusiz, ez dago hainbeste diferentzia. Nik ere ez nuen pentsatuko nuen ez dakite esposiziorik gabe, ez? Norbera bere etxean ezkutuan egiteak ematen duen anonimotasun hori edo? Asko zerrexagoa da. Ze gainera agertzen dira, niri agertzen zaizkit orain
Eta, bueno, ez dakit ez, lege aldetik eta ze puntutan gauden, baino Instagramen sartu eta norbait esan ez, bira, deskubritu dut, jolas hau, oiasko txiki bat daukazu eta 20 euro sartzen dituzu eta oiaskoa ruleta dauka eta ruletarekin... Beste gauza da bideo jokotan, Bai. Hor ere, ludopatiantzeko zer ikusi genezake segun ze jokutan. Baina, jende gazten artean ohitura dago, bueno, pues elkartuko gea eta jongo gea saloi batea jokatzea. Orduan, kuadrilla bat pues juntatzen da eta saloi batea juten da jokatzea. Eta horregatik, igual ez da hainbeste, hainbesteko diferentzia ez dugu nabaritzen. Hoi ere bada pixka bat gure... Bueno, askoren aurre iritzien kontrakoa ez, guk imaginatzen duguna agian da pertsona bat bera bakarrik joaten da, jolas aretora eta da pertsona heldu bat eta bera bakarrik eta oso ez dakit bakarti eta gero realitatean, hori esaten duzuna ez, gazteak taldean geratu gara ara joateko. Bai. Bueno, lok basak egia da, hasieran taldian bezala hasten diala eta gero horietako batzuk ja banaka jokatzen hasten diala. Nola baitere gure garaian esaten genuena ez, arratsalde pasa futbolinetako lokalera joaten ginenean, eta arratsaldea futbolinean jokatzen pasatzen genuen, baina kontua da, kasu honetan ari garela ja jokoa, eta... Eta bueno, nik esaten nahi naizena da, gure elkartean ikusten duguna. Igual beste elkarte batzuk beste gauza bat ikusiko dute. Bide batez aipatuko dugu zuen elkarte esaten ari garen hau, ekintza bibe bizi berria elkartea dela eta ekintzabibe.org webgunean, norbait entzuten ari den norbaitek egiten duzuenaren inguruko informazio gehiago edo nahiko balu, hortxe eskura daukala informazio guztia. Ana, ari gara menpekotasuna dutenen inguruan hitz egiten, baina uste dut lehen aipatu duzun figura bat ere garrantzitsua dela. Zuen elkartera lehen aldiz joaten direnean, batzuk lagunduta joaten direla esan duzu, eta pertsona horiek ere figura garrantzitsuak dira kaso honetan, esan nahi dut, pertsona horiek izan dira kaso, menpekotasuna duen pertsona horren menpekotasun hori identifikatu duten lehenengoak, horre egoera situazio gogorrak egongo dira, esan nahi dut, norbaiti aurpegira botatzea zuk menpekotasun bat daukazu, hori horretara iristeko gauzak oso ikusi behar dira eta horrere harreman gogor bat sortu daiteke. Bai, beti esaten dugu bat da adikzioa daukana, baino kaltetuak suertatzen dianak ingurukoa dira. Eta azkenian, esan dezakegu, igual, 4 pertsona dago dela, jokoagatik. Esaten dutenean, 1% edo 2% da jokoko adikzioa daukanak. Baina gehitu behar ditugu ondoko familiak edo lagunak edo baitare kaltetuak izan dianak. Eta hoiekin ere, inguruko kaltetuak izan diren hoiekin ere, hoientzako ere badaude terapia saioak eta egiten dira. Guk ekintzan egiten duguna da, talde terapiak gaixoentzako edo adikzioa daukatenentzako eta gero familiarrantzako ere bai. Talde terapiak familiarrantzako. Eta gero terapia individuala gaixoentzako izaten da, baina beti, igual familiarren batekin hitzein behar dugu baita ere, edo familiarren batek beharra dauka berak zita bat hartzeko eta hitzeiteko baita ere. Osa, denak, ez da bakarri eta gaina familiaren laguntza oso importantia da. Eta kasu horietan ere, familiako kide horiek lagundu izateko, kide horiek ondo egotea ere garrantzitsua da. Ondo egotea eta jakitia zer inber duten edo nola lagundu. Ze askotan, igual pentsatuz laguntzen nahi diala, ez dia laguntzen nahi. Osea, jakin behar dute beraiek ere, zein, eta geho talde terapia horiek familiarrantzako, hor familiarrak elkartzen dira, eta beraiek bere bizipenak eta esatia, eta komentatzia eta besteekin konpartitzia oso importantia da, oso garrantzitsua da. Ana, ari gara, behin arazoa edo adikzioa sortuta dagoenean, zuek lan nola egiten duzuenaren inguruan, beste kaso askotan bezala pentsatzen dut alor honetan ere prebentzioak garrantzia handia izango duela, ezta? Ez dakit lantzen da, egiten da, behar beste prebentzio lan egiten da, zuek
daukazuen ikuspegiaren inguruan edo nahikoa egiten da alor honetan prebentzioaren aldetik? Agian gehiago egin beharko litzake, seguraski bai. Guk egiten dugu prebentzio lana, guk hitzaldiak ematen ditugu eskoletan, ikastoletan, eta gero aurten egin ditugu futbol klub, klub, gaztetxoentzat egin ditugu baita ere elkarrizketak, eta, aldeguna egiten dugu, ez? Eta Googleen genuen pertsona bat horretaz enkargatzen zana, horretaz bakarrik, lo que pasa que, utzi behar izan zuen, eta guain geha, guk langileak ekintzan bi psikologa geha, orduan gu enkargatzen geha hitzaldiak emateko, eta baita ere hor, ez daukagu hainbeste opzio edo aukera nahi baino gehiago emateko, ez? O nahiko genuke gehiago eman, baino ez daukagu, gure ordutegiak eta mugatua dira. Eta hoi baino guk egiten dugu. Lo que pasa que kizu gertatzen den, igual baita ere prestatu ditugu hitzaldiak jende arruntantzako, gure herrian, errenterian jendiantzako, igual jokori gabeko egunean prestatu ditugu hitzaldiak, eta ez da jendea agertzen. Bakarrik kaltetuak, agertzen diana kaltetuak izaten dira, eta ez dira etortzen igual, interesa, ez dakite ongo dan jendia interesaduna, baina nik uste zu kaltetua izan arte ez dezula interesik eukitzen horretaz. Eta tabu bezala ikusten delako ere bai, akaso? Jendeak izan itzeldi horretara joaten ikusten bazaituzte, edo nor pentsatuko du adizia daukazula? Bai, jende asko, bai, bildurra izaten du, eta gaina kontatzia, gaixoak etortzen dianak, edo familiarrak etortzen dianak, zeinei kontatu, zenei kontatzen diogun. Nik ez dakit nire laguna jakitia, nik arazoa daukatela, eta honean atorrela. Edo familiarra berdin, oso leku, itxian bezala, itxila gelditzen da. Eta bai, estigma asko dago gure elkartea, gu gaude errenteian pixu batean, udaletxeak usten digun pixu batean, eta oso diskretua da. Daukagu kartel txiki bat hor jakiteko hori dala. Eta bai, jende asko ez dugu nahi izaten arazoa daukanik. Alde batetik hori, helduentzako edo izan diteken hitzaldietan, eskoletara joaten zaretenean, ikasleak, gaztetxoak, nerabeak, haiek kasik ere derrigortuta joango dira hitzaldira, baina ze jarrera izaten dute? Ona izaten dute, normalian ona izaten dute, entzuten dute, prest, egoten dira entzuteko, atentzioak entzuten dute, badaude batzutan hor batzu pixka bat erreboltosuak izaten diana, bilurriagoak, baina ez, normalian, oso atentua egoten dira. Eta parte hartzen dute gero galderak egiten dute, edo ez horretan ez? A ber, agian izan liteke, porque usted behin norbaite komentatu zigula, irakasleak aurrean balima daude, ez dira atrebitzen galdera egitea, ez? Baina, igual da, ez dute, normalian ez dute galdetzen. Bai ikusten ditugu, hola batzuk, hola taldean bezala irriparra botatzen, eta pixka bat mugitzen, eta hor pentsatzen dugu, hor zehose igual egongo da. Begira, parte arreta zegote gutxa bada zerbait. Bai, oso importantia da. Bada zerbait entzuten dutenaren seinale, eta, ziur asko beraien inguruan ere, nerabe diren aldetik ikusiko dute. Jokoan aritzen den jendeak kasuak izango dituzte inguruan, beraz, interes hori izateak esan nahi du ez, alerta daudela, edo behintzat ezagutzen dutela eta badakitela zer dagoen. Hombre, berez ezin dute jokatu. 18 urtetik berakoak ezin dute jokatu, baina badakigu igual tabernen batian edo jokatu edo jokatzen dutela, edo ahal izan dutela, edo beste edateko norbaiti esan haizu jokatu nire partetik edo olako zer. Hori beste gauza bada, beste puntua da. Erakundeen aldetik, legeak esaten du, debekua haren txikiko ezin dutela jokatu, ez dakit zentzu horretan, joko aretuen kontu ere hor dago, leku askotan protestak egin dira joko aretuen kontra, zentzu horretan badaukazu sentsazioa ari zaretela, ez dakite mendi izugarri batei bultzanaia mugitu nahi, baina ez dela mugitu ere egiten. Txiki handiaren kontra ari zaretela. Ez gauzak aidia muitzen. Pixkanaka, baina aidia muitzen. Adin txikikoak ezin dute jokatu. Hoi alde batetik. Saloi batoa juten balima da, ezin du jokatu. Gero, oain dela, ez dakit, 2022 arte edo, autoprohibizioa egiten zutenak,
bueno, autoprohibizioa egiten bali madezu, ezin dezu online jokatu, ezin dezu kasino batea jun, bingoan ezin dezu jokatu, eta gero apustu etxe eta saloietan, oain ezin dezu jokatu. Baina 2022 urtean ustet izan zela, ja saloitan eta apustu etxetan ere, ordutik honea, ja ezin da jokatu hortan. Leno autoprohibizioa egina naiz egina euki, zenun saloita jutia eta jokatzea, oain jaz. Bueno, beraz... Pixkanaka gauzak iten nahi dira. Eta gero, tabernetan ere, adibidez, bueno, a ber, taberna batian jendez beteta balima dago, kamarero batek, bueno, ez da kontuatuko adin txikiko bat jokatzen nahi dan. Bai, karneta eskatu beharko luketela ikusiz adin txikiko badiala. Lok bazak oso zaila da, baina igual aurrerantzean Eusko Jaurlaritzak joko zailak igual ez dakigu seguru, baina igual zehose atea beharko lukete edo ateako lukete pixka bat autoprohibizioa eta adin txikikoak ez jokatzeko ez da ere tabernetan. Beraz, bueno, akaso nahi baino mantxuago, baina bueno, urratsak ematen ari baldin badira, gauzak egiten ari baldin badira, bada zerbait. Zehose nik uste bai, egiten ari dira. Igual gauza gehiago egin berko litzake, baina bueno. Bueno, hori pixkanaka zuk esaten duzuna indar hartzen joaten den. Ana, zuen elkarteak, hainbat sari ere jaso ditu errekonozimendu batzuk egin zaizkizue. Udaletxeak egin zizuen errekonozimendua, pentsatzen dut, zuen aitortza horiek ere, alde batetik lanean ondo ari zaretela berresten dutela, eta bestetik nola baitere aize berria izango dela, ez aurrera jarraitzeko bultzada moduko polita izango da. Baina, bueno, hori importantea da, ez? Eta asko gustatzen zaizkigo olako gozak. Baina, niretzako behintzat batez ere, nei pixka bat barruko sentsazio polit hori ematen ditenak da jendea ara juten da, jendea ikustia, eta esatia, atzo adibidez, talde terapia batean, familiarrakin, berri batzuk etorri zian, eta atea zianean, esan zidaten, ze ondo, ze gustoa etorri naizen, eondu naizen, eta ze berriz bueltatuko naiz, eta ze ordu bete politia eukidegun, eta horrek ematen dizu. Eta ikusten desunean jendea ateatzen dela, ondo dijoala bere bizitza normaltzen dula, ja jokua alde batea utzita, horrek ematen dizu. Horre bai. Zalantzari uste dute hori dela mezua, eta bueno, entzuten ari den norbaitek inguruan esan dugun hasieran ez, identifikatuta edo somatuta baldin badoka, zuen elkartera jo daiteke, era modu anonimoan, zue bakarrik oso modu profesionalen landuko den zerbait da, eta edozin kontsulta edo egina izatera, aipatu dugu, hortxe dagoela, ekintzabibe.org webgune hori, bukatze aldera, Ana, aurrera begira, elkarteak, pentsatzen dut, hildo honetan jarraitzeko intentzioa duela, zein dira aurrera begira dituzuen asmo, planak edo dena delakoak? Bueno, pues aldegun neurrian, pues gure rekursoak oso mugatu adialako, pues horrela jarraitu, eta pues horrela jarraitu. Gero beste gauza batzuk egin baditzazkegu, egingo ditugu, baina, bueno, bintzat, horrela jarraitu bintzat, bai. Ez dakit bukatu aurretik aipatu gabe gelditu den zerbait edo aipatu nahiko bazenu edo, orentxe, amaitu aurretik aukera. Bueno, hori, norbaitek arazo bat balima dauka, bildurri gabe etortzeko, eta, bueno, oso importantea dela, lehenbailen arazo horri, bueno, konpontzen azteko edo, bueno, behintzat zehose egiten azteko. Esan da geratu da, Ana Arretegi, Ekintza Bibe Bizi Berri elkarteko kidea, eskerrik asko, bigarren kafera etortzeagatik, behon dizuela egiten duzuen lanagatik, eta aurrerago ere izango dugu elkarren berri. Vale, oso ondo. Eta entzuleok minutu batzuk laportuta gure informazio zerbitzuetako lankidei, bagoaz gaurkoz, Julen Goikoetxe Arbegozo, datorren aster arte. Ondo ibili. Eta Goiuri hortik eskapatu zaigu, beraz bihar arte. Entzuleok bagoaz, aio! Keep calm and bigarren kafea.